Egunon ikusentzule guzieri hemen gira 1000 frangako trinketean. Hau, saian halugira kanaldurekin frango usu, kasik urte guzizunarat 1000 frangako trinketuntarat eskuska ikusterat. Baina aldiuntan ez dugu eskuska, baina gizonen pala, pilota goma betearekin beraz ikusiko duguna. Eta bi partidakoa ditugu zuzenean hemendik, bigarren eta lehenengo maila berantxago. Eta enekin dut laguntzaile bat, Matias Libier, Arratxaldeon, Matias. Arratxaldeon niat. Hala, bihitzez, zuk ni baino gehiago ezagutzen duzu pala goma betearekin, zu pilotaria zira ere? Bai, ara, hirugarren mailan aritzen iza. Aurten Euskal Herriko txapelketa egina dut Avironeko klubean. Ara, ez da biziki untxa pasa, baina nora da batzutan. Kanporatu izan ziste frango goizik, hori da? Hori da, multsoak pasa ditugu, baina gero galdu dugu, hori da. Beti sobera goizik da, Ba, beti. Hala, beraz, guk finala segituko ditugu, beraz, zu pilotari izanez, eta pilota segitzen laguntuko dituzu, pizkat ikustpegi teknikoa emanen daukuzu, erakusteko partida hau eta presentatzeko alde teknikoak eta pilotarek zuten gestu ederodiek. Mementoan, oino beroketan ari dira. Bitzez, sartuko gira emeki partida juntarat, nor berba orkaz pena ukanen dugu zuzenean, ez dakit prest direnez teknikaldean orkesteko horiek. Beraz, lehenik berba sartu haintzin bigarren mailan, haintzin izan da partida bat, hirugarren mailekoa, eta horari ziren beraz eskuko bianaia, Kuyat, Fabian eta Sebastian, eta galdu dute, hogoita bederatzi eta berrogoi. Beraz, irabazdunak dira biez batekoak, Jon Azpeitia eta Jérôme Benkorrio. Hori da. Beraz, biez batekoak izan dira hirugarren maileko xapeldunak, eta beraz, istapagoiti behiti hasiko dira, beraz, pixka baten buruan, beraz, bigarren mailekoak. Pixka eta orkesteko palantxa goma betea, goma hutsa brekin, biak badira, Matias, behinan, ez dakit jendek zoin nahiago duten, edo bakotxak bere autua egiten duen, behar barneko aldean gehiago ari dinez betearekin, nola ikusten duzu bien autua, zuk egin duzu autua, bietan ari zira? Ebez, bakarrik goma betan aritzen iz, eta ez dakit gazteak gireno ingoiten gira goma betan, eta ez dakit, kostaldean ara ere aski ikusten dut goma betea. Ba denetarik. Pilotari bakotxak ari dira bietan bana beste, ala bat edo beste hautatzen dute oso? Depende, ne ustez biak egiten barin baituzu, ikasten duzu hainitz ere bai, eta batak beste laguntzen du, beraz gauza hon bada biak egitean, ne ustez bai. Teknikoki ere, ahunt desberdina da, gestu ez da betere berdina? Hori da, eta hor keinu bat, gestu bat, egin behar da goma utxaderarik, eta batzutan laguntzen aldu ere gero goma betean efektu bat emaiteko pilotari, eta hori ere laguntzen aldu horrek bai. Behan goma betearekin usu jokoa bortitzago da, indar gehiago behar da? Bai, indar gehiago eman behar da, hori segur. Eta ikusten da ere, gerozta gehiago, jokarariak, haiek fisiko egiten dute, atope, entrenatzen dira, ez bakarrik trinketeetan, baizik eta fisikoa, gera batean dira, korrika egiten dute, eta hori senditzen dugu ere, gerozta gehiago, fisikoa behar dira. Usu ikusten ditugu ere zahar batzuk, behar bat riparekin, eta ari da aldatzen ere kirol guzietan bezala, ene ustez. Eta gerozta gehiago ere beste ekipa ere begiratzen dute bideoetan eta dena gauza hori egiten dute xantza gehiago ukaiteko gero kantxan bai. Dira zumit orte horretzen iz, zeratzen hasi zelarik goma
pilota hutsarekin, barne hutsarekin, internazional munduko xapelketetan eta hola, bakarrik goma hutsarekin zen, eta aipatzen zuten, hori bilakatuko zela, geroz eta gehiago pilota bakarra palantxarekin. Eta horren biak badira, eta ez da bat bakarrik. Naiz eta munduko xapelketan, behar bakarrik goma hutsarekin den, baina bestenez txapelketak, bai Euskal Herriko txapelketaren gondu egun bezala, dira bi txapelketak egiten direnak, dira Zumitila bete segitu ginuen nesken finalak segitu gintuen, eta hor, goma betearekin esku gizonena segituko dugu. Aipatzen zinuen, bai, Matias, bideoa, egia erran, gero eta gehiago badira partidak pasatzen direla kanal desberdinetan, kanal duden bakarrik, baina eskusten da usu, bai eskuska, bai palantxan ere, xareko xapelketa ere azparen egin dutena dira beteño bat, ebe hor ere telebistan pastu da. Beraz, bideo horrek zekartzen du, pilotariek behatzen dute, bideoa maite dituzte, besteak ikustea, edo beren burua behatzea ikusteko behar bat defaultak, edo zein duen, atxak? Bere burua ikusteko bizikiontza da, zure maira hobetzeko hori segur, eta partida bat aintzin begiratzen baituzu aurrekoak laguntzen ahaldu, bai hainitz. Aipatzen zuten dila 5 urte zela delako COVID hori, eta horren ondorioz egia orain gero eta gehiago sartua dela, eta ikusten da sare desberdinetan, beraz bideoa eskun eta ezker. Bai. Beraz, pilotariak ere beroketa finitu dute, eta hor sartuko dira, beraz, beren trikotak kenduko dituzte. Beraz, aurkezteko emeki pilota horiek nor diren. Behar jenik epailea, ezagutzen duzu epailea? Bai, Jean-Phi de Marsan, beraz avironekoa da. Laguntzaile gisa beti hor da, beti implikatua, beraz berak du partida hori apaituko. Azken puntuako ino beroketaren kondu, eta behiti hasiko dira. Lunetak ere, baita ezpada, bainan beharrezkoak direla eta obligatuak, eta ez da dudarik, denak ari dira lunetekin. Ez da dudarik. Ez da dudarik, behar dira bai pilota aski tipia da, sartzen alda erreski begietan, sortako hori. Zuri gertatu dautzu dira zauriko izaitia, ez baita ezpada... Ez, egurra ongitzen dut, baina ez... Kasu egin behar da, batez ere entzinean zirelarik, eta gibereko pilotaria begiratu behar da, jotzen duerarik begiratu behar da, jakiteko zer eginen duen, eta hor da ere arrisko handien hain ustez. Pilota aipatzen ginuen, pilotaren hautua, nola adosten dira pilotariak nahiz eta ez da beste disiplina batzuetan bezala, pilotaz ez da puntan itakita edo esku uskan ere, pilota aldatzen ahala puntutik besterat, baina hor nek ezagunaz, eta pilota berotu behar da, astapenean pilota hotza da. Hori da, pilota hori berotu behar da, hor adosten dira partidan astapenean, normalean hor da bat pilotarekin aritzen da, eta batzutan hor neguan bigarren puntuarekin, baina usu da lehen haien mailetan hor da bigarren eta lehen mailan lehen puntua erabiltzen dute bai. Baina derecho dute, astapenean haien pilota berotzen aldute eta sakea duterarik haien pilota hartzen aldute. Ez da sekulan egiten. Bai, hori da, ez da egiten, baina derecho dute bai. Beti puntuak badira, ikusteko zea biadua duen, emikiago egiten ez edo fiteago puntuak? Hori da, badira 3 puntu. Hiru puntua da biziena, ez da sekulan baiatzen, maila horretan ez. Eta hau izan behar da bat puntua. Artekoa edo emeki joiten dena? Emeki joiten dena. Eta usu horrekin nahi dira, bai bigarren mailan, bai lehen mailan ere? Hori da. Beste sobera fite joiten eta editake kudeatzen ahal pilota? Salbu, batzutan neguan hotze egiten durarik, hartzen dute bigarren puntua, usu da lehena. Eta pilotaren hausteak gertatzen alda ere? Ez usu. Ez barinan bezara
hor partidetan ikusten dugu. Hori pentsatzen nuen, bai hartako. Hor gertatzen bada, zinez, normalen ez da gertatzen ez. Untsa, ez dira, asiako enuko ere pilotariak partida berrogoi puntutan jokatzen dela. Hori da. Hori ere egan behar da. Bi beharriak, bazterreko beharriak horiek falta direna. Bai eskuinikoa, bai ezkerrekoa falta dira. Eta sarea zuzenki sartzen alda ere. Hori da. Puntu bat egiten du. Eta gibereko taura ere badugu. Eta bai, hori da. Kan bahaz, eta badira bisare giberean eta baliatu behar dira. Punduak egiteko usu baliatzen dira, bai. Teknikoki aipatzeko, gehiagoa airitzen da ezkerreko aldean taurari buruz, ala eskuineko aldean... Ezkerreko partea hor baliatu behar da, edo taura hori baliatuz, edo tinkatu behar da sare hori atxemaiteko, edo pixkat luzetasuna emaiteko, bai taura erabili behar da, bai. Albezen bat tinkatuz pilota eta... Eta jokoa mugiarazi biztan dena, eta arte sareak egiteko edo tiratzeko eskuinean. Mailak presentatzeko ere, piskat xapelketa ez dugu xapelketek eta guzia aurkeztuko, baina hor ikusi dutolarik ez naiz baitez bada pilota palazalea haundia, baina ikusi dut hainitz ekipa badela, zinez hainitz ekipa izan da xapelketa hontan. Lehen mailan izan dira denetarat 18 ekipa, bigarren mailean 54, eta hirugarren mailean 129. Bai, hori da, aurten errekorra izan da, 250 talde badira, beraz, aniz da, bai. Aniz da, berriunta somet ekipa izaiteko, usteko xapelketa hortan da ekipa gehienik biltzen. Bai. Eta ala, ipatzekoa da ere, aniz badira eskuineta ezter, turneo batzu, trinketetan eta jendek ere parte hartzen dute pixat aixaldi gisa, loazir bezalako. Bai. Eta baita beraz, alere, xapelketetan ere parte hartzen dute pilotariek. Bai, beti. Edira pixkat haien entrenatzeko modua txapelketak egiten dituzte eskuin ezker. Eta hola entrenatzen dira ere bai gero Euskal Herriko txapelketa eta Frantziako txapelketa egiteko. Badira elkarte batzu, non badiren hainitz ekipa ezagutua dira behar ba aritzeko hainitz palantxan goma betearekin, Baionako eskualde hortan behar bada edo gehiago kostaldean are barneko aldean baino, ala... Ez baitez bada. Ene ustez gainera hartzen ari da gero eta geho jokalari hainitz hor kostalean batez ere ikusten dugu adibidez Avironen gero eta geho gira eta batzutan beharrazu batzu ditugu ere orain krenoak atxemaiteko eta gero eta geho gira. Hala, parian dituzue beraz lau pilotariak beraz bigarren maila juntan haidiko dinak, beraz publikoa ere hor da ikusten duzuen bezala 1000 frankako trinketuntan. Eta perdez, beraz, perdeekin hasiko dira, beraz, perdez dira tarratziko ekipa, hori da, Matias? Bai, hori da. Aintzinean ukanen dugu Bastien Kristi eta giberean Sebastian Errikar. Hala, horik perdez haiko dira erran bezala, eta zuen ezkerrean beraz ikusten duzue gorriz hariko direnak, eta horiek garaztarrak izan dira, goizeko izarrakoak. Hori da, aintzinean Sebastian Fontan eta giberean Pierre Karikar. Hala, Karikar izan ezagutua, eskuskoa ere, ez dakit baduenz familiarik Filip Karikarekin. Hori da. Zenta uste dut bere ateratzen dira garaziko eskualde hortarik, Filip Karikar bezalakoan, beraz, familian litezke, beraz, dudarik gabe. Hala, beraz, presentaketak eginak, uste dut hasiak direla eta lehen pundua egiten dutela orain berean. Partida beraz berrogoi punduri ipatu nuen bezala. Eta, berezi bat, Matias. Ez da usu gertatzen. Bere palantxa eskutik eskapatu dako. Palantxa aipatzen dutenu, urteak pasatzen dira eta horren buru beti palantxa berdintsuak dira. Eta goma hutsarekin ikusten dira, gauzak materiala hainitz aldatu dela.
baina hor palantxa tradizionalekin eran nezake, gomet betearekin berdintxu da, beti gurrezkoa da. Bai, momentukotz egenen dugu, zenta hor atera da berriki karbonozko opara bat. Euskal Herrian ez da sobera ikusi haino, baina ez da homologatua barkatu izan, baina... Amerikitan edo berba entzatzen dira, ego Amerikitan edo batzu berba... Hori da, baina ea berba urte batzuen buruan ikusiko ditugu olako para batzuk ere bai, beraz... Eta zu haurek deia ikusi duzu, entzatu duzu berba da? Ez, baina entzun dut erresagoa dela karbonozko para batekin. Ados. Beraz... efektu gehiago ere egiten alitake? Edo normalan, egurrezko para batekin biziki zentratu behar da pilota. Eta hor karbonozko para batekin laguntzen du eta erresagoa da bai. Ikusiko ondoko urteetan zer izan duen, behar artean, egurrezkoarekin, zurezkoarekin ari dira mementoan, eta behar astapenean, atarrazeko ekipa hasi da haintzinean, bi eta huts irabazten baitzuen, eta hirugarren puntu bat ere orain txetan egin dutena, beraz, hiru eta huts atarraztarentzat partida astapenuntan. Astapenean piskat neurtzen dira bat bestiari, ez dute sobera ikizfurik hartzen, ikusteko ez dakit favoritorik badenez, Matias, nola pastu den xapelketa hori bi ekipentzat, eta partida guziak irabazi dituzte, badakizu, xeeki? Ez dut sobera segitu, baina badakitara ere erdi finarean nola... Zen garaztarrak beste goizeko baten ekiparen kontra aritu dira eta irabazi dute. Haien lehen txapelketa da elgarrekin. Beraz, ara... Da ene ustez gogoa dute irabazteko eta espero dute haientzat. Ikusiko dugu, behar artean garaztarrek egin dute lehen pilota, lehen pundua barkatu bat eta hiru. Eta beraz, botatzerat joanen da, Sebastian Fontan, ezko erran zuen bezala, Sebastian Fontan Salaberri, baina Fontan usu izendatzen dutena Sebastian Fontan beraz. Hale, botia, susen erraiteko, nondik botatu behar da eta noratza? Bostetik, bostetara. Bostaren magaren gibeletik. Eta trinkete hori aski luzea baita, txatu barra ere ezkerrean sakea egitea eta taura hori unkitzea, pompe bat egiteko eta ere bai atxemaiteko gibereko sare hori. Ipatzen zinuen jokoa tinkatu behar bezala ahal bezen bat ezkerrerat. Beraz, bi besuen okaitea ere pentsu dut importanta dela eta ezkerra ere ez dela antzi behar eta hori da. Bai, hor saretik pilota hori ateratzeko ezkerron bat ukan behar da. Eta ikusiko ditugu pilota batzuk hor ezkerrez diagonala hartu eta eskuineko partera joan. Naiz eta ikusten dugu atarratzeko gibelekoak Sebastian Rekarret ez duela ezkerra sartzen, baina errebesez. Hori da. Bakutsa bere guztu, baina gero eta gutiago ikusten da errebesez, ez da nintzak ezkerra sartzut ez, bada denetarik? Bada denetarik, bai, bada denetarik. Nekezian, baina emaiten du pilota hoi. Ezkerra lutzen, errebesez aipatu bezala. Bi pilotarik hori bat. Xilo madarikatu hoi. Egiten du nahi duena, eta hor, edera aterako. Eskunta osatzen, baina hortzen untxara segitzeko, errebesez hori nago. Antzatzen da. Sebastian Fontan. Pilota edera Sebastian Fontan entzat. Eta bai. Zuzenean emaiten duena gibeleko sare untarat. Beraz, bi garaztaren zat, goizeko izarreko entzat. Eta beti, hiru pundu atarraztaren zat, haintzinan hasi balimadarea ere. Horrein, horbiltzen ari dira garaztarrak. Sebastian Fontan abiatuko da bora botatzerat, bost garen marratik beraz. Eskuin aldera eta zer eginen du goiti joan da.
Eskerreko paleta, untsa tinkatuz, karrikarek. Intzineko pilotariaren importantzia horrek emaiten du usu bizitasuna hori gibelekoak plomatzen du, gibeleat ari da hori emaiten du honean, benen aintzinekoak bizitasun bat emaiten du, hori da? Bai, hori da. Hora gibelekoak gibelean egoten da eta parada dute gero txeratzeko edo partetxo bat atxemaiten ahal dute pundua bukatzeko. Eta laugarren pundua Atagaztarentzat ez da berdinketarik izan hiruetan. Eta Atagaztarek berriz hartu dute botea. Eta Garsten Kristi beraz abiatuta botatzera berriz. Untxalutua ipatzen zinera zuk Matiaz, eta ez da sarian txartu benen etzen dugun. Eskina onki du, eta beraz ezin dute bildua ahal izan pilota hau Atagaztarek. Hiruta lau Garaztarrak berriz horbiltzen ari. Etekatzen, pumpasaren ez du lortu alde honetan, eta pilota ipaileak errandu, falta zaila eskuineko alde hortan. Eta horrei dugu bai lehen berdinketa, lauetan izanen da, lau berdin beraz, parioak libro egiten den bezala. Sebastian, Fontan behatko agutatzera eta lehuntan taularen gainean da, eta edera ukanen du, Atagaztarrak, arte sare, nahuntxagi bilkatu da Sebastian Fontan. Ezkerraz, hasten du jokoa, biltzen alere Atagaztarrak. Itzuliko da ere, eta abiadura emaiten. Jemes Zoino, pilota edera Piakarrikaren zat. Kasu nekeziak eta bai, pumpasarea eta sartu da pilota hau. Eta berriz Garaztarrek beraz pundua, eta lehen aldikotzen zinean Garaztarrak. Bai arte hogi behitan ziren, txantxo tipi baten antzu hartu dute. Hala, abiadura hanekian ikusiko duzue beraz pundu hau, beraz sartu da, pumpasare ikusten duzuen bezala. Hala, eta zuzinan lugira. Eta anartean Garaztarrek pundu berri bat egin dute. Eta zilo txipitxo bat egiten dute. 6 eta 4 bintzinat joan baitira. Sebastian botatzen, gibelerat buruz. Kasu pilotatzara. Palaster untxabilu du Pierre Karrikarek. Entzin hortan, beren pilota ateratu daka. Sebastian Kristiren zan pilota edera. Hore untxalotua. Epatzen zinuen importanta zela jokoa ezker lotzea, ahalbezen tinkatuz, eta horre eskina atseman du. Hari dira antzina hartzen pixkat, eta importantara hori ere bai antzinan izaitea. Lasaiago aritzen zira gero. Koiten alu bere importantzia bai. Sasko ateratu pilota hori, sartzen bali mazen, ezkerra zuntza ateratu du. Kasu pilotatzara ukanen du, Karrikarek benen untsa da maitan. Tesare untsa benen goiti joan da taularat, eta itzulian bilduko du Pierre Karrikarek. Ezker lotuz beti, ahiritik oraino. Kosuan ara maitan, ezkerra zuntza nahasten.
Iparetekin, baina ez da sartu pumpasak bat. Urrun gibelat Pierre Karrikarek. Sebastian Rika ontsa ere maitean, aldiuntan ere errebesez, baina zegal egiten du. Honkitu. Hunkitu, bai. Honkitu du iduriz pilota hoi. Eta berriz gurri izanen da. Eta hor, berba, silo txipi bat egiten garaztarek, geizki hasiak ziren. Lau eta bi galtzen zuten. Eta 6 pundu seginen egiten dituzte. 8 eta 4 jan dira. Eta garaztarek pundu bat egin gabe. Eta edera ukanen du haino Pierre Karrikarek. Untsa tinkatzen ezker, ez. Defentsan Sebastian ere untsa. Eta gaztarek esikatzen pundua, eskuineko muruaikin. Nahasten jokoa. Baina momentuan berriz aldu da pilota. Antzatuz gainetik hartzen du aldiuntan, baina ez du reusitzen. Karrikareko luze, baina ez. Epaileak errandu ezkerreko margaren gaineko aldean zela pilota hoi. Beraz, berriz eluriak urtsarat, atarraztarrak. 5 pundua eginez, 5 eta 8. Tinkatuz, baina gaindiko taldea egiten da. Erdian uzten du pilota hoi. Eta untsa baliatzen du Sebastian Fontanek. Eskuineko paretaikin, pundu gauza tekniko bat hori, eskuineko paretaikin, eta... Bai, baliatu behar da puntu bat bukatzeko, baina ara ere izaiten alda pilota errez bat ez baduzu untsa tiratzen, pilota errez bat izaiten alda, eta... Hiru mugak behar dira kausitu, bestinez biga kausitzen baituzu, bakarrik errebot ateratzen da, eta gero bestan da pilota edera dena beste erantzat. Hori da. Defentsan, Pierre Karrikar. Defentsan oino bina untsa tinkatu zezker. Eta defentsa baino gehiago pundua egiten du untsa tinkatu zen pilota hoi. Eta Bastien Kristik ezin du ereman ahal izan. Beraz pundu berri bat goizeko izarrako pilotarien alde. 10 eta 5. Bigarren finala untan. Bigarren mailako finala untan bakatu. Usu untzetu dugu bi pilotariak mintzatzen bat besteari. Usua intzinekoak gibelekoari erraiten dako somat pumpe edo airetik hartu behar duenez, edo gibelean baduenez lekurik, edo importanta da hori untsa mintzatzea hori da. Bai. Hori da, normalean gibelekoak egiten du besteari, baina zenta berak ikusten du giberetik jokoa, beraz batzutan ere antzinekoak erran barrio zenbat pumpe izanen diren tauraren gainean, eta importantea da ez gibeleko sarean sartzeko adibidez. Abiadura emeken ikusiko duzu, pilota ederroi sartzen zena zuzenean ikusten duzu bezala gibeleko saleuntarat. Eta pundu berri bat beraz goizeko izarrako pilotarien alde, Hameka garena. Hameka eta 5. Beti atxikitzen dute. Bai, atxikitzen dute beren antzua. Ez da iniz, baina... Teknikoki ere untsa menperatzen dute beren pilotak. Ez eta hor, taraztarek egin dute pundu bat, 6 garena. Sarean den kamerarekin ikusi duzu abiadura emikian beraz. Eta abiatzen da beraz botatzerat Bastien Kristi. Baina, xake biziki hona. Bai, txasko egin du, lehen xakea sartzen duena. Xakearen importantzia behar ba, Matias, ez da baita ezpada aniz pundu egiten xakez. Ez, paran, baina are ere, hori maiten alduzu beste ekipa zailtasunean,
eta bauzu, gero mugua bauzu ara atakatzeko, beraz biziki importante ara ere. Putzera dira. Pierre Karikarentzat, untxera maiten nasarerat, baina eta horat joan dako. Bere aintzinekoak segitzen du. Pierre Kartesare, bien artean, baina hor da... Hortzen segitzeko Sebastian Ricard, baina Maleuski pilota eskapatu dako ezkerreko alerat. Eta falta joan da. Du berri bat gurrientzat. Oin gurri izanen da, hamabi eta zazpitan gira. Sebastian Fontan berriz botatzerat. Newton eskoin eraldirat botatzen du. Rebesez oino, erreski. Ezkerra zontxasko Sebastian Fontanek, ezkerretik ezkerrat. Eta antzatzean airetik hartzeko Sebastian Ricarek. Rebesez oreino, aintzinatuz Pierre Karikar, aintzin urtan lemenez. Gibel utarat, Pierrek zer ginen du, airetik hartuko du, baina ez, piskat berantazu erigaren pilota horren gainean, Bai. Piskat berantazuen, ez du bildu ahal bezen nahi zuen bezala, eta beraz eskapatu dako pilota hori. Eta Atarraztarek 8. pondua egiten dute, beraz, 8 eta 12. Aldeuntan untxara mandu. Airetik Sebastian Fontanek. Pierre Karikar aldun bezala onerat pilota hori. Artesare, Sebastian Gibel katu behar behar untxara mandu. Aldeuntan erresago du. Sebastian beti atakan aintzin hortan, ez dako sartu, benen etzen urgun. Eta hor, nekeziak Atarraztarentzat, aintzineko edineko behar du Gibel untaraino pilota horren bila, baina Maleruski ez du ereman alizan honerat. Nahi du, hirugarren pundua egiten dutela gorriak. Eta lehen pausa bat ere, zenbatziaz. Bai. Bon, zerreiten aldugu partida hastapenuntaz Garaztarrak untsa hasi dira ere, teknikoki menperatzen dute, goxoki ari dira. Bai, Sebastian Fontan atxemaiten dut biziki garbia dira, defentsan baita ere atakan, zinez partida on bat egiten dute, hastapen on bat. Baina ni ikusiko dugu partida biziki luzea da, hastapena da. Eta hor, berdek haien lehen tiempoa pausa hartzen dute, hiru dituzte. Hiru ekipa bakotxak, hori da? Hiru tiempo bai ekipaka, beraz, eta nahi dut erarik hartzen aldute, lehen besakea ukan behar zen tiempo hori hartzeko, eta orain edo zein momentutan hartzen aldute. Bestek bali dute ere botea hartzen aldute. Hori da. Hartzen aldute pausa hori. Pausa txipi bat eta segidan elugira, publikoa bezala begiratuko dugu partida honen segida. 1000 frangan gira horren gutarat dutatzen bali mazirezte. 1000 frangako oian bazter trinket hontan. Eta hor, bigarren mailako finala segitzen dugu. Ipar Eskolariko pilota batzordearen finala. Eta gero segidan ondotik segitu dugu lehen maila. Ez da usko ikusten nolakorik, Matias? Zinez opari bat egin duena. Izan da petxo bat, ez ditugu hainitzik ikusiko. Ez, ben hastuko olakoa egun hasteko hola opari bat ez da usko ikusten. Hala, usten erraiten ginoen Atarraztarek behar bat denen beharra ukanen dutela eta ez olakorik sobera eskaini behar nahi badituzte Garaztarrak atakatu eta arrengurarazi partida hontan. Hale, 4 eta 8 gira beraz momentuan.
Keziak hor alduen bezala, bai, untsa eman alerea. Pierre Karikaretek, tinkatu zoino. Pierre Karikarek, oino, ezker luze bat. Aida ez lotu beharko errekar. Zergaiten duzuna, aintzinekoa gero sartzen, abiadura emaiteko eta ziluen sekatzeko. Arte sare, baina untsasekitu du errekarek. Alde honetan luze gibeluntarrat. Hala, mugiarazten ditu, zinez nahi duriko gehiago mugietarazten dituzte aterraztarrak, alerea. Pekieko pufa, hori untsasko tinkatua Pierre Karikaretek eta ezkina bildu du oino. Naiz eta untsa mehesitea zuen. Untsasko ere man baitu pilota hoi. 15 gira, 15 eta 8 beraz. Finala hontan. Ote luze bat gibeluntarat, untsa hori maiten alire errekartek. Ez da mentiratu entzinatzerat, usten du kumpatzerat. Lotzen da airetik Bastien Christi. Ekoaren ahotzeko pixka bat. Aintzinatuz beti untsa Pierre Karikar. Airetik oraino. Pompelaster errikartek. Aintzinatu da. Gibeleko airea. Airetik zoin gehiago momentuan. Laster untsa. Kasu pilotai, hartu behartzen, beste ez gibeluntara teldu zen. Hau ere hartu beharko du, untsara errebesa zoino. Eta honek eziak, Pierrentzat, baina ere maiten du untsa. Defentsan ere badaki, ikusi dugu, bazakiela untsa atakatzen ezkerreko alderat, baina defentsan ere badaki untsa neurtzen bere pilota. Eta untsa egiten du defentsantzilarik, justu berriz eman behar da pilota hori, onjuraino. Untsa, eta, bizida. Untsa, eta bai. Hala, Bastien Christik segidan ikusi du zilua hortzen da. Hala inan, Sebastian Fontanek behar bai ikusiko du abiadura emikian pilota hoi. Zintzuela beraz bildu alizan, ikusiko dugu beraz entzin hortan, lerratu da abiatuz pilota horren txeka. Bildu du ahaltzuen bezala, eta gero biztan da, ziloa egina zela, eta askizuela pausatzea, eta untsasko pausatu du. Eta Gaztarrek beste punto bat ere segidan egin dutena, 10 10 eta 15. Ementuan ez da deus trenkatu duk, Matiasek reiten zuen bezala partida luzean izan da hino. Eta aiatik. Zenpuita hori, txusia zen. Ez zulakorik egiten zuk, Ez sekuran, ez da behar. Eta Gaztarrak botean berriz ere. Entzinatu, zaldi honetan errikar untsa. Pierre Karikarek untsa dutuz beti pilota hoi. Ezkerreko murri tukituko du, Pierren pilota honek aldi honetan. Pierre kasuk patua gibeluntarat. Eskuineko pareta onkituko du, zer ginen du eskuinteatuko du, behinan. Hor da, Sebastien Ricard. Aintzinatzen da. Piskat jokoa bere gain hartzeko. Ez da sartu hor, Bastien Christi, berba sartu beharko zuen. Kasu arte sare, eta txasko pilota hoi ere. Ostean defentsan balima ziren ere, hor gauzak itzularrazi ditu Pierre Karikartek eta bere gain hartu dute puntu hau, sartzeko zuzenean lau edo 5. sarean. 16 eta 11. Garaztarrak aintzinean momentuan. Pilota edera ukaren du Sebastian
Pierre Karikartek, untsasko oino artesare, eta bai. Hori da. Untsa bildua zen entzilerat sekuan txartzen balima zen sarerat pilota hoi Sebastien Ricard, baina horren buru, eta horren gaina joan da, baina ez balima da bat, bestia izan da, kibilan txartu da pumpa sare. Hamazazpi, eta hamika. Zurian aldiuntan, defentsan, pilota edera ukanen du oino, untsa entzinatuz, tinkatuz, baina kibirra joanen da, itzulian edera ukanen du Sebastien Ricardetek, luzik minuntarat, untsa Pierre Ricard defentsan, eta hau, itzulian, bai, honeat, untsa eskut, tinkatuz beti, rabatua izan da, uste zuen behar da, paret joanen zela, eskuiko paretaikin, baina Auto bat hartu bat momentu batean... Ez da autu nahi izan. Hori da. Ez da autu nahi izan. Tarraztarrek beraz hamabigaren pondua. Eta beti hamazazpi, goizeko izarrako pilotarien zat. Eko hauntza sartzen hor, Sebastien Fontan bezala. Duen mosteko. Pierre Karikarek ere, beti leku honean. Aldeuntan ez duka usetu, baina etzen urgun. Ez duka usetu, baina nekeziak emandazko gibeluntarat Sebastien Ricardi. Nekeziak pilota honen ere maiteko. Eta horren buru, falta egin du. Eta Garaztarrak emeki ari partidua erditsuretarat buruz. Aintzinean, seipunduen deskartarekin. Behar da, jokoa ere frango gustagarria dela, punduak frango luzeak egiten dituzte. Eta gure gustukoa da. Nintan gibelutarat, goetako izan da, ez... Ongi baliatu du pilota hori. Pilota edera hor Sebastien Fontanen zat. Eta untsa moztu du eskuineko alderat. Xantza guti utziz ataratzeko pilotarieri. Hemeretzi garen pondua. Eta hamabi. Ataraztaren zat. Bai, momentukotz partida entzinan egiten dute. Eta lasaika ari dira, bortxatu gabe, untsan operatzen dute momentuan. Ustut, Pierre Karikarek beti leku honean da, beti untsa plazatua da, hor ere airetik azkar nio ere balimada beste gibelekoari konparatuz, ez zinez, beti untsa plazatua da eta leku honean da. Ez du beti indarren hitz emaiten, baina batzutan goratasuna be batekin tauren gainean eta... Hore pumpa laste untsa zuen lehen txarerat. Hore galde egiten pilota hori, untsa balima zen, gaitzen. Hore pilota edera Sebastien Fontanen zat. Baina beti bizi da hori nekoan. Pilota izan ginen du Sebastien Ricarek. Defentsan da. Kasu, Pierre, bai. Entxaren egiten nahi olen xareot tartarat. Gosuke emaiten. Bai, defentsan mainan. Bai, pentsa plazatuz beti, beti pilota hori. Ez du indarren izgaltzen. Sebastienek abiadura emaiten, ziruen txeka. Ikusten da, Taraztarrak pixkat sekatzen direla zirua ez dute sobra ikusten. Defentsan dira usuago. Hor ere atakan gorriak. Emaite dute, ez dakit noiz arte. Pilota edera izan da beno Sebastien Fontanek gibeluntan emaiten duena.
Eta nahin zinean, Lukian aztarrak. Elementuan bizi da. Puntu eder bat horre, untsa irauten duena. Aintzinatuz, Pierre Karrikar. Pilotatzara, baina ere maitean, haino, Sebastian Karrikarek. Rikartek barkatu. Erdian. Zezkera, haino, Sebastian kokatu izan da, piskat berantazu, merba pilota horren seka joan delarik, eta horren buru berde zangoetan kokatu da. Zangoetan kokatu dako. Eta hatz piskat atarraztaren zat. Hirugarren punduan, nahiz eta pundu luzea izan den erraiten nuen bezala, eta pilotariak ere hatz piskat hartzen duten bi punduen artean beraz. 13 eta 19. Zein untsa, eta edera ukaren du atakatzeko Sebastian Fontane bai. Eta bai, untsa lutu duena ezkerreko alerat, eta Sebastian Errikarrek ezin du bilu alizan pilota hoi. Horrek egan nahi du, behala, hor ditugula, erdietan pasatzen dira gure garaztarrak, 33. Momentuan ez dute irrisku, ez dute langerik hartzen eta menperatzen dute beren partida. Siloa emeki egiten dute, azken berdinketa izan da. Lauetan izan da berdinketa, eta hortik aintzina, garaztarrak beti aintzinean, pasai pundu, hor 8 pundu ere baituzte. Berez emeki aritu beren siloa egiten iduridu. Hale, zuzien guda, Sebastian Fontan botatzerat beraz. Egiteko iraino, gibeluntarat. Sebastian Errika begatua untsa antzinatzera, untsa egiten du. Pilota luzea. Enan bizi da. Ez du baliatu. Benen hor da Bastien Christi. Bastien entzatzen da hori iretik. Eskuineko mugoaikin, defentsan, baina ere maitan Karrikartek, Pierre Karrikar hori noberetako. Aldiutan aintzinatzen da beti ezkerriko alelat maiteko. Berriz ezker, taula luze bat. Pompe batekin haino iretik hartuko du, eskuin pausatzen du, eta xantza pixka baina nuntsas egitu du, beharrika haundia baita Sebastian Errikar. Eta horre ikusten ditugu atarraztarrak eskun eta ezker lasterka. Beti lasterka pilotaren gibeletik. Gibeletik eta ziloa ez dute ikusten, eta atik goizeko izarreko pilotariek emeki min egiten dute, ziloa sekatzen dute. Eta lasterka arazten dituzte, eta horren buru punduak ere egiten dituzte. Eta deskarta honditzen ere. Kasik 10 punduren deskarta baita. 22 eta 13. Eta luze bat. Atik hor. Falta izan da. Etxatu du, gure aintzinean. Zamalau garen pundua atarraztarentzat, eta 22 garaziko elkartearen alde. Pilota edera, untsa asko artesare binan, ez da hori mene duen dako. Iretik uraino, hoi ataka
Hala, eskatzen dute puntuak. Behar dute, joko harroarazi, bestenez, lokartuko dira, atakaztarrak, eta berrogeitara talduko dira besteak, deus gaiten alderaz, behinan zirua egin gabe eta puntuak egin gabe. Aldiuntan ere, gorre izanen da. Tagaztara ikusten dira pixkat kexatzen ari, Sebastian Ricard bezala oiuko ari, ikusten du... Ari dira akitzen oraindik haien bigarren tempo hartu, baina... Puntuak desfilatzen dira eta beti gorre dira, aldiuntan ere berba akiduraren falta bat hori, zuzenean eman duena falta pilota hoi. Eta hala, hamar puntuak horreitugu hoi. Hogeita lau eta hamalau. Ikusten bezala ez dizte berba huartzen, baina puntuak frango luzeak dira. Eta hor partida ditxua pasatu eta markatzen dute partikulazki atakaztarentzat. Erkarrikar hori betik itzikatzen aintziko neko osare hori goxoki emaiten aintzinean. Zulean, untsan eurtu du bai, eta berriz ezker. Sebastian Fontan untsa laguntzen. Baina aldiuntan eskapatu dako. Ezkerreko aldea joan dako ez pilota hori da, uste dut. Bai. Hamabost gerena izan den da beraz, atakaztarentzat, hamabost eta hogeita lau. Mentuan atxikitzen dute hamaretan, baina nahi badute berdindu eta horbildu, beharko dute beste zerbait atxeman. Ez dakit teknikoki zer pentsatzen duzu, zer nola kanbiatzen aluketen jokoa biharaziz fiteago edo mugu gehiagorekin edo ez dakit nola, baina mementuan ez dute formula ona atxeman. Ba ez da garaztarrak defentsan biziki untsa dira ere bai. Beraz edo piskat gehiagotan tiratu edo ez dakit, zerbait atxeman marko dute puntu batzuk irabazteko eta ari gira egiten. Lehuntan bere gain hartu du jokoa Bastien Kristik eta untsen egindako. Eta bi puntu zara, abiaduran zipian ikusten duzu beraz, Espainia bada lehena. Bigarrena kasik sartu da sarean. Eta zazpigarren puntua egiten dakote, atakaztarentzat, eta hogeita lau beraz, goizeko izarako pilotarientzat. Ez dakitzu zen, pilotari horien adina, benen egeran untsa zahartzen da, plantxan arituz. Ez da baita ezpada beti gaztea izan behar, eta horiek ere nortuko lau pilotariek badute hogeita bost urtez goiti. Hogeita hamar Sebastian Fontanek hogeita meka urte ditu. Gazteena eta gero hogeita emezortzi eta berrogoi. Berrogoi urte baitute. Untsa zahartzen da beraz palan arituz. Untsa neurtuz eta untsa jakinez arituz. Gazteak hor dira ere ikusten ditugu eta hor dira bada etortzen dira. Hor zaharrak hor dira zenta baute esperientzia hori, baina hor ikusten ditugu paran gazte hainitz etortzen direnak lehen mailan. Eta hor lehen mailan ere ikusiko ditugu aski gazteak dira. Guillaume Bedbeder, Thomas Iber eta hogeita meka urte dituzte. Eta biziki honak dira. Untsa, hogeita bostetan ditugu beraz garaztarrak eta hamazazpi atakaztaren alde. Bigarren pausa hartu dute pilotariek. Ipatu duzun bezala bakotxak hiru baditu. Kasu potatzara hau ere. Eta sartzen dena gibeleko zola hontarat. Puntu bat gehiago, hogeita seigarrena. Kasu, hamara puntuen deskarta hori no urbil dira garaztarrak.
partida ere, aintzina doa. Bai, entzina hori atxikitzen bain badute. Momentan ez dut ikusten nola agotzen aldutzen duko, zukarretan zinuen bezala Sebastian Ricard frango akitua ere maiten du. Bai. Eta ez dakit nola gaina hartzen alduken. Ona zen pilota hori. Bai, nik ere ona ikusi dut, epaidak zer gano, ona ere. Ona zera beraz. Ez eta pilotari batzuk edu falta ukutxe zuten. Ale, 18 garen pundua, 18 eta 26. Botia beti erditik, aldeuntan ezker eman du, bastik bastik. Zinatuz pilota honen hartzeko, baina erdien utziko du, eta beti ezker tinkatzen Pierre Ricartek. Kimeluntara eta eta bai, Sebastian Fontanek untsa zeintzen sare hori eta pusatzen beraz atagazteko gibelkaria faltaren egiten. Naiz eta behar baitzen hain komplikatua pilota bai, binen gezki hartu du palantxarekin eduriz, gezki eroritako. Eta falta egin du, ez baita muguratalu. Hogoita zazpi, eta 18. Bastian Tristi sartzen pilota horretan agotzeko. Beha dure maiten duen. Ula, pilota hori helduko da. Ez duketan nola, baina heldu da. Muguraino. Kasu pilota hori. Ez ona da. Ona da. Tebatuko da. Biak hortziren. Bigurriak. Ezker beti tinkatuz. Obligatua sartzea Sebastian Ricard. Sebastian Ricard kentzatzen da hori itzulian. Eta ez eskapatzen dako, eta ikusten duzuen bezala, pixkat kesatzen ari pilotaria, nahian ez du ikusten berak ere nunden atera biderik, nunden. Eta punduak ari aintzatzen, berriz 10 punduren deskarta hori no. Entzinatuz, Pompa Laster, Pierre Ricard. Luze, baina hor da hori nontxasko bere lekuan. Sebastian Ricardek hainitz pilota jo duen egun, Bai. Dutxo bat jo egin duen, baina epailak egan du. Eskuin alde horretan pilota falta zera. Beraz, pundu berri bat zenen da gorrientzat. Okoita bederatzi garena. Zinez egin partida egiten dute. Ez da deus jeiteko hor zinez. Eta ziko zaituztet ere gurekin egoiteko zuzenan balimagira ere bi partiden artetik usaiako emankizuna ukanen duzuela Leire eta Angirekin. Beraz, nahi balima duzue dena jakin pilotaren aktualitateaz eskualerian egon gurekin. Eta guk segidan jinen gira ondotik lehen mailaren finalaren segitzeko beti hemen 1000 frangatik. Tinkatzen untsasko jokoa, joino Pierre Ricardek. Eta ez dako sartu, baina beti hortzen Pierre untsasegitzeko. Alintan Sebastian laguntzen untsa ezkerraz. Alintan eskunaz jaritzen. Eta beti hor da. Ipatzen dut Pierre Ricard, baina Sebastian Fontan ere usu hor da untsa segitzen du bere niberekoa. Efetuarekin, kasu, bai. Pentsatzeko zen horako efetu batekin nola pilota lehertzen da ez gaineko paretan.
motza kausitu du eta lehertu da. Hala, ikusiko duzu efektuarekin hor, pausatuz eta hor lehertu da. Eta beraz Sebastian Fontanek ezin du ereman pilota hoi. Hemeretzitan dira atarraztarrak eta 29 beraz goizeko izarrako pilotarientzat. Errebeza izoino. Txa, beti hor da, Pierre Carricard. Hori... Hau, atik, sartu dako. Gezki neortu du, uste zuen Pierrek behar bat ateratuko zela eta itzulian hartzen alko zola. Baina ez da holakorik gertatu. Hale, erdiak egintuzte atarraztarek, hogo haietan baitira. Hoita behatzi beti goizeko izarko pilotarientzat. Hau luze, baina hona da. Ezker polita du Sebastian Fontanek ere, geratzen ditu pilota batzu, gibel untara eta zokorat emaiten dituenak. Batzutan. Artesare, obligatua gibelkatzea Bastien Kristi. Hala, horrela aipatzen nuen ezkerra, zinez. Ez du bakarrik honeat emaiten, zinez jo egiten du eta urrun egiten da gibel untarat. Pausatzen aldi honetan, baina hor da Sebastian Fontan. Biak hortziren, Pierre Carricard galdegin dako pilota hoi, arte bien hartu naiteko. Untxa segitzen dute pilotariek. Hori, untxa egin dute aldi honetan aztarrek. Jali arrazi dute lehentxare hortarik Sebastian Fontan eta lekua hutsa baitzen. Untxasko eraman dute pilota hoi. Hala teknikoki pundu pulit bat hor. hori da buruarekin. Eraman du. Ez, untxa. Hale, hogeita bat eta hogeita behatzi aski izanen dea horbiltzeko hori ikusiko. Baina hasteko untxak kutsatu dute pundu hau hartzarek. Hale, konfientzia hartzen dute ezkin motza, baina ez da aski punduaren egiteko. Eskuin, untxa horra Sebastian, untxa irakurtu du. Hale, kasuki beluntarat, bai, handeko da. Pausatzen eskuin, bien artean, bai. Bien artean, elgar behatzen dute, gizki ez dute elgar komprenitu. Biak joan dira pilota hortarit buruz, baina horren buru gelitu da batez bestiak agapatu gabe, biak dira mekan ikusiko dugu pilota hoi. Biak joan dira eta xantza ere pixkat bat ukan dute, behar pentsatzen zuten pilota hoi ateratuko zela. Baina lehertu da, hogeita hamak beraz, azken hamarkadan sartuko gira, bigarren mailako finala hontan. Eta hogeita bat beraz, Siberutarentzat. Kasu da. Estu edera egin duena Sebastian Fontaneko roino. Hale, luze alde honetan, errebesa zartu beharko, untsa hartu du. Sebastian Kristik. Luze oino, itzulian, untsa ezkeraz Sebastian Fontanek. Hale, entzatzen da Sebastian Ricard, pindoaren txeka. Bainan ez dako kausetu alde honetan. Berriz, gorri izan baita. Pundu hau. Hogeita hamikagarrena. Eta Sebastian Ricard ikusten duzu hor. Sekatzen du ez dakit nola jo, norat jo. Entxatu da eskuin tiratzeat, baina ez duko erreusitu alde hon. Hale, abiatzen da brizpotatzerat Sebastian Fontan. Hogeita hamikagarren alikaz. Ura, kasu elgar jo egin dute, zer gaiten du epaileak, iduriz berriz izanen da. Bai,
elgarri dinatu dute hor. Bat bestearen gainean joan dira. Eta berriz botatuko du beraz Sebastian Fontanek. Dejan ukain du, Sebastian Fontaneko oinu agotzen pilota bai, aldiuntan, bai, oinu agotzen du, ezker, atxikitzen urgun Sebastian Errekar. Ez tupatatik gauza handirik egiteko, nahiz eta, xantza pixkat ukanen du, eta Pierre Carrikerrek zuzenean faltarat eman du. Bon, hoita bi eta hoita hamika. Ez da baita espada oinu galua, behatzi pundu berdintzeko, eta bestean beste finitzeko, beraz. Kasu, Zulian hartuko du pilota bai. Kasu, untsa irakortu. Eta bai. Pilota edera zuen eta gainbehera emandako pilota honi. Untsa finitzeko paradan. Eta ogoita hama bigarren pundua egiten du. Eta ogoita biga beraz. Hale, horrei da, atagaztarentzat. Nahi badute sinutsi eta zerbait egin finala honetan. Horrei da, bestunez gero berantegi izanen da. Baina momentuan ez tira dudatzen ari. Horre Sebastian Fontanek untsasko eman du. Bi paretekin, eskoineko paretaekin, eta joan da lehertzerat, pumpa sarerat, lehen sarean berean. Jostu pulita hor ere, Matias. Bai, hor ikusten ditugu biziki untsa direla buruan. Lasaiki ari dira, pausatzen dute beren jokoa. Beti lekunen dira, plazatuak dira untsa, pilotaren hartzeko. Eta untsa segitzen dute horre bikoteriak hortziren, kasu. Defentsan badaki emaiten untsa Pierrek. Ezkerraz segitzen Fontanek, kasu, paretaka. Gurmanta izan da. Bai, gurmanta izan da. Hori sigur. Jana zuen join eintzen. Jo eintzin. Badute eintzina haino egiten aldute horako bat. Hogoita iru. Eta hoita hamairu. Beti hamaren deskarta hoi, ezin dutena gainditu atagaztarek momentan hasteko. Pilota edera ukanen du haino, Pierre Carrikertek beti ezker. Untsa, lehen txarera txartzen duena zuzenki. Hogoita hamalau garen pundua. Hogeita hamalau eta hogeita hiru. Tik, sobra indarrikin eman du, Eta eskapatu dako Sebastian Fontani sobra indar. Bigarren petxoa ere. Hogeita lau. Gaztarentzat, eta hamalau. 6 puntu nu falta dakote garaztarer ere maiteko bigarren mailako xapelketa hau. Bateko dira dudarazteat Sebastian Fontan, momentuan ez niz segur. Gehiago beharko du uste dut. Untsa plombatzen haintzin hortan. Untsa segitzen dute pilotariek. Domene da, Pierre Carrikertek gogoran egina zuen pilotara eta heltzeko, eta horren buru azken ere maitean eskapatu deko ezkerreko parterat. Eta hogeita 5 garen pundua egiten dakote. Hogeita 5 eta hogeita hamalau. Beti behatzi 10 pundu. Diferentzia, bien artean.
Indartxu aldiuntan Sebastian Ricard. Beti untxa plazatua da. Pierre Ricard, hau ere, zeun urgun txaretik. Sartzen da, luze, bainan, falta. Beste opari bat emaiten duena. Uste dut lau gajena dela. Biga beden txeginan ditu, denetarat iruz palau, bai. Oita 6-amalau, Ribatiko dira partida unen itzuli karazterak. Untsa segitu haino. Txatzen dira, ataraztarek sigoen txikatzerat, baina untsa segitzen dute. Goizeko izarrako pilotariek. Defentsan untsa asko, ez da asko sartu. Sebastian Ricarri, alehuntan errebesa sartuko du. Pierre Ricard untsa entzinatuz, arrotzen. Eta Sebastian frontan hor da bere laguntzeko. Eta ere ezkerraz, ezkerra ederra duen. Eta segura. Beste petxo bat, zukarretin zinuena. Oita zazpigarrena. Eta beraz, garaztarrek ala sekatuko dute beren hatz berri bat. Haiek dute pausa hori hartzen. Sekatzerat askei azken txain puntu horiek. Ez dakite irabazteko beldurra bat duten egiten ez bezala. Beren entrenatzailea behar bihitz ezagutzen baituzu, Matias, ez ezagutzen ez? Ez, ezagutzen. Azkaraziko trebatzailea. Aholko emaiten, baidan. Partida honen bukatzeko. Tarraztaren dako ere, horretuzte segitzaileak. Eta aholko emaiten, oino ez baita galdua. Ne ustez, tiempo hori hartu dute pixkat hausteko segida hori. Dinamika hori, dinamika hori hausteko, zenta fisikoki untxatxe maiten ditut, baina hautsi behar zen gauza hori. Eta berriz puntu batzuk irabazteko. Zagari dira pixkanaka puntu batzuk irabazten. Eta abiadure mikitik, dinen gira zuzenera, eta baina importanta baita. Bastien Kristirekin botean. Eta berriz hasia dira. Bastien Kristi bere gain hartzen partida hau. Eta errain dautzuten bezala. Bere lagunak Sebastian Ricarretek hainiz pilota hartu du. Eta momentan usain erreusitzen dako. Eta seietan dira. 6 puntu berdintzeko eta bestean beste partidaren bukuratzeko. Hamarretan izan dira eta emeki dira Siloaren tapatzen ez dakit, baina kipitzen hasteko bai. Portanta dira hoi. Oiuarekin oino gehitzen du, finitzen du puntu hoi Pierre Ricartek, zinez barnetik heldu dakona, baina horako zerbait behartzuten, zinez dinamika horren hausteko. Eta Sebastian Fontanek ere preziatzen du eta hartzen du behar den denbora hausteko beraz. 5 puntu falta dazkote. Hogeita 15 baitira eta 28 beraz Tarraztarrentzat. Eta untxatinkatzen duena Pierre Ricartek. Hauretzaga, ez goition da. Pierre Ricard untxatinkatuz beti. Alduntan giberetari dira garaztarrak. Sebastian Ricardari buruz badute akitua dela. Eta hor dela gakoa. Zapatu behar da, nun min egiten duen egiten den bezala. Entzinatuz, Pierre Ricard untxa, pumpasarik ez da izanen. Defenditzen du untxa, kasu biakar dira, bai. Exigitu zen pilota bai. Eskoin, baina ez, hor da Pierre Ricard, untxa eskoino. Hiru paretekin. Untxa tiratu izan da. Untxa ikusia. 86. 88. Punduetara torbildu dira hostian.
Baina hor, berriz eskarta, berriz ahonditzen da. Eta lau txantxo baizik falta dituzte besterik ez. Xapela edamaiteko bigarren mailuntan. Untsa egiten Sebastian Fontan pilota horren txeka. Pilota edera ukaren du haino untsa plombatzeko. Eta untsa baliatu du. Hartu du behartzen denbora eta goxo-goxoki bien artean joan da pilotai. Untsa asko eraman baitu Pierre Karikartek. Oita amazazpi. Eta oita sortzi. Alde untan uste dut beharko dutela aldea eta amor eman atagaztarek. Txamana agotzen dute, baina hor dira garaztarrak. Alde untan ere hona da, pilota hoi. Eta Pierrek ukaren du pilota edera, ezkerre maiteko arte sare. Behartzen hartu airetik. Pierre untsa hor delu zoino airetik hartzeko, urrune maradanez. Sebastian Fontan hor bere laguntzeko. Oiatik, arkituraren marka behar bada, sobera bortxatu nahian edo ez dakitzer, eskapatu dako piloto hoi Sebastian Errikarti. Eta berriz hor ditugu hamarpunduak. Sebastian Fontan forman da ino, ikusten dugu hor mugitzen da tope. Bai, entzin hortan hartzen ditu pilotak eta zinez nahazten du jokoa, biadura ahondia emaiten du pilotarieri eta dificultatean nekez editen emaiten ditu atagaztarrak. Bipundu besterik ez ere maiteko xapela hau aldiuntan garaztarrentzat. Pilota edera ukaren du Pierre Karikartek, arte sare maite duen bezala. Arte sare baino hobekiago gibel untarat emaiten du gibeleko sarerat, ezkerreko sarerat, azken sare doktarat. Eta azken pundua dugu, beraz, txalotzen entzuten duzuen bezala, hemengo publiko hau. Beraz, azken motea, beraz, Sebastian Fontaren zant. Hori. Txasko bukatzen du. Zinez, jaunitzen jabe garaztarrak hemen bigarren mailuntan. Eta logikoki eman dute, berdinketa bat izan da bakarrik lauetan. Eta gero joantira aintzinera eta zaile, baina bildu baitira atagaztarrak, baina menperatu dute partida hau. Eta beldurrik gabe eraman dute ikusten duzuen bezala berrogoi eta sortzi. Hala, beraz, sariak banatuko dituzte orain, beraz, guk utziko dugu antena, Matias, eta hori zanen gira, istantean, beraz, lehen maileko partidaren zabaltzeko zuzenean beti hemen Mila frangatik, izan nartio erreiten dautzuet, eta zuri usten dautut segidan hitza aleire. Egunon eta ongiet hori Mila frangara, mutikoen pilota partidean finalen karietarat. Orduan Mila eskerrainitz Beñat eta Matias bigarren mailako pilota partida hori seguturik. Eta lehen mailako pilota partida aintzin, iparraldeko pilota batzordearen berri hartuko dugu Anji errandunea lehendakari berriarekin. Egunon, Anji? Egunon. Untsa zira aspaldikoa? Bai. Bon, orduan lehen aldia segitzen ditugula mutikoen palantzako finalak hola zuzenean. Bai. Zerek ideia eman dauzue horren egitea? Eskaz bat ginuen, bertzi joko guziak eskaini ditugu orain arte, eta pala goma betian ez ginuen eskaini, jakinez hori dela gehiena jokatzen dena hemen iparaldean, joko gehiena jokatzen dela, eta behar ginuen baita espada eskaini, eta horatuko eta zaigu.
Egia da, placer dela ikustea palantxan ez direla neskak bakarrikari, baizik eta mutikoak ez direla bakarrik eskuskanari edota sisteran. Eta hain zuzen ere palantxa ipatuz, eskula elkartea, Siberuko elkarte hori biarnoan zena orain arte, ipajaldeko pilota batzordean sartu behi da, eta haiek han horien espezialitate nagusia dute palantxa. Hori da, sartu die sasoin untan, nahi zuten baita espada bernetik ateratu eta hemen iparaldean sartu, loturak indie bai bernesekin eta federakuntzaikin, eta bai menak izan die eta sartu die. Jakinez pilotarionak dituztela, izan ez mutikoen artean eta nesken artean, eta maluruski entzat final erdia galdu dute, horan ezkitugu gaur ikusiko. Orduan horian lehen txapelketa da ipajaldeko pilota batzordean jokatzen dutena. Ejan duzu Bearnoarekin eta federakuntzarekin ahemanetan sartu ziztela aldaketa horren egiteko. Nola pasada aheman hori, nola goxoki pasada, denak ados ziren? Bai, galdera izan da, eskulako pilota elkarteak indu galdera, ofiziala. Galdetu gaitu guri lehenik jan ados ginen, bera sardadin gure txapelketan. Erran ginoen baietz, ez zela problemarik, pilotarionak zituzten, eta ala ere bertzela Bearnesen baimena. Eta horren gainetik, Frantses Federakuntzako baimena, eta hor hiru lehendakarien artean elkartu gira, eta adostu dugu erabaki hori. Beraz, txapelketa eskulak jokatu du, naiz mutikoen txapelketa, eta bain esken txapelketa. Eta emaitza honak izan dituzte ala ere. Bibaek eta Biba Siberua. Hori da. Eta hain zuzen ere pala txapelketa aipatuz, gazteak aipatuz, mintegiak ere mementoan ari dira jokatzen nun nahi gure ipajaldeko Euskal Herri untan. Zertan dira mintegi horiek eta ze sailetan jokatzen dira? Beti bezala, urte guziz bezala, zazpigarren urtea dugu mintegiak antolatzen ditugula eskuzka, baita ere palan pasatua die pasaten urte ondarean, eta urtean hor bukatzen ditugu helduden asteburuan eskuzkakoak. Beti bezala, errakastatxua, gostura nahi die gazteak. Urtean aldaketa txiki bat egin dugu, ikastaroa lehenago egin dugu, staz hori, eta gero txapelketa, maila guzietan, izan ez, Xito, Kimu, Gaztetxo eta Gazte mailetan. Eta helduden astean finalak, horreko seko dugu no jateatzen den, baina biziki dispositibu baiko jada, zointa dakizun bezala, egin baldintzak ez diagesak, lagun behi bat dute, entrenatzaile behi bat dute, bostasteko lehiaketa da, eta hor behar dute ala ere beren neugi uberena irakutsi, gazte horiek. Orduan, elkarte bakotxeko jokolariak trebatzaileak ditu horian izenak emaiten, edo zuek dituzu erabakitzen ze jokolari hariko den? Ez finala ordenetan arribatzen dianak die. Egan nahi du, ez dugu guk hautatzen, emaitzak hautatzen du, kirolak hautatzen du. Beraz, nahi bari mozu, finala ordenetan arribatzen bari maza, gero galdetzen dugu talde guzieri, entrenatzaile guzieri, ginezatela saikepen bat, norden lehena aintzinean, oberena, eta gero saikatu, eta gero norden lehena gibelean, eta hola nahasten ditugu elkarren artean, eta horrekatuak izaten die taldeak. Eta aldi guziz, urte guziz hola antolatua izan da, eta emaitza baiko jada, zointa partita errak ikusten ditugu. Eta horren ondotik trebatzaile bat emaiten duzu talde bakotxari. Hori da, eta beti trebatzailea ez dena, batena, ero bertzena, ahon difenta dena. Orduan trebatzailearen zat ere beste beste egiteko manera bat da, zer ez ditu bortxaz besten kontseilu berdinak emanen. Ingurumena berria da pilotarien zat, entrenatzailean zat, baita elkartien zat. Orduan hori da intezgarria nahi bali oso. Ordean, pusatzen du jokolari zein trebatzailea adaptatzea eta bere uberenaren emaitea. Ez dutarik, pilotariak. Berdu baita espada ongia ditu, bertzenaz bere laguna balimada finalian irabazi duenak, edo finalen galdu duenak, bebaitatik berdu neugia eman. Eta horrek galdetzen du borondate ondia, motivazioa ondia, eta prestakuntza bat, hortarako gazte horiek prest dire mintegia jokatzeko, eta neskentza berdina, palan jokatzen delaik, gauz bera da, ala ere pario ondi bat da, ongi jokatzea. Orduan, mementoan trinketean jokatzen dira, binaka, eta ze trinket baliatzen dituzue mintegi horrentzat? Gehienak, elkarteenak, galdetzen dituztenak, egia errateko, entxeatzen gira, taldean araberan, erdian ematea, nahi du, lajesoro, espeletan jokatzen dire, ingisagin ere, badia zonbait trinketa baliatzen ditugunak, baina entxeatzen gaur, iparaldeko erdialdean izatea, zoin talde guzitatik etortzen die pilotariak.
Ados. Orduan mintegiak ari dira binaka, trinketean, baita mementoan ere helduetan mintegiak gaztentzat dira. Eta helduak ari dira buruz buruka horien txapelketa aintzinatzen, eta intzuzen ere helduden astean apirilaren 6an, garat trinketean garazin izanen dira finalak. Hori da, buruz-buruko txapelketa Garatenean izanen da, aspalditik ez dugu zangoik eman, guk amatorreak eta Iparraldeko pilota batzordeak Garatenean, plazer handi bat izain da eaneko, eta eskertzen ditugu Goizekoko izarrako arduradunak, proposamen hori egitea. Trinkete ezaguna da, izigarri edera da, plazer handiekin jokatu ditugu finalerdiak plazaden astean, eta ez da dudarik izanen finala ederrak izain dela, zointa hor izanez Nikola Dufo ero beti burutxaga arribatu denak finalean, seguro aski pilota partiak eder bat eskainiko dute. Eta horiek lehen mailan, eta bertzek ere bigarren mailan eta hola. Eta Garatenean orduan izanen diraren esken finalak. Eta ezan duzun bezala, Garateneko ordean Goizeko izarra elkarteak dauzue proposamena egin han egitea finalak? Bai, hori da. Dei bat usatzen dugu aski goiz sasoen aintzin, errateko nok nahi dituen finalak errezebitu. Aintzinetik berritu jakin, nun jokatuko dien, eta Goizeko izarrak galde handia izan du, izan ez buruz-buruko eskuzka eta nesken finaleko hor, barne antolaketa mailan, Garateneko barne antolaketa mailan, aldaketa bat izan dela ikusten da. Azkenean orain arte eskupilotak zuen Garatenearen antolakuntza guzi hori ere maitean astelenetan, eta hola bizi zen trinket hori, eta orain gerozta gehiago Goizeko izarrak anege ezebitzen ditu ere partidak, eta horien esku hartzea gerozta nabarmenago da? Bai, iduritzen zait beren artean izan dutela elkargaitze bat, eta hor eskupilotak segitzen du beti antolatzen bere astelenak, nahiz eta entrenamenduak baituzten, uste dut, eta gero, pilota elkarteak bere horrenak baditu, eta hor, adibidez, asteburutan, badakit nahi zutela baitez bada, hainbat finala errezibitu, eta hori guentzat izigarri kontenga garazin proposatzea finalak, trinketa erortan. Orduan finalak helduden astean eskuska buruz-buruka Garatenean, baita nesken finalak ere apirilaren 26an han jokatuko dira. Orduan ikusten ditugu elkarteak aintzina doa zela, Garatenean Goizeko izarra aintzina doa, baita eskulan ere, eta intzuzen ere, kanaldude izan da eskularat, elkartearen behi hartzerat. Eskula eskolegiko mugan gara, 500 biztanle, Olojonen eta Barkotxen artean gara. Pilotako elkartea Eskul Athletic Club deitzen da. 70 bat kide, 30 bat emakume, berrogei gizon. Eta baditugu ere aurrak. Gehienetan goma betez jokatzen dugu, baina lajuzko pilotan ere jokatzen dugu eta goma hutsaz. Txapelketa anitz antolatzen ditugu eta hori erramaten du bizia gure herrian. Urteko txapelketa dira 130 bat talde. Eskula inguruan, etortzen dira. Orain Iparraldeko batzordean gara, beraz Iparraldetik etortzen dira jokalariak, gaur bezala. Partie sérieuse qui a commencé un peu dans un faux rythme, on a eu du mal à rentrer dedans. Et au final, voilà, on a repris nos habitudes et ouais, ça s'est bien passé et on gagne 40-22, donc sérieux, il fallait la gagner et c'est fait. Berriki utzi dugu Biarneseko pilota batzordea, zeren eta talde gutxi badira emakumeentzat. Adibidez, pasaden urtean bakarrik 10 bat talde badira Biarnesan. Alta Iparraldeko batzordean ziren 200 eta 250 bat. Beraz, interesgarriagoa da gure emakume harentzat horrelako txapelketa egitea.
Eta aurrentzat ez zen goma bete txapelketa, bakarrik bazen larruzko pilota eta goma hutsaz, eta domaia da, zeren eta espezialitatea hori biziki importantea da gure elkartean, beraz mugitu bidera iparraldeko batzordera. Nous, à la base, voilà, on faisait pour le championnat du Béarn, donc depuis la création du club. Et cet été, ça a été décidé voilà, de passer pour la Ligue du Pays Basque. Et pour nous, c'était génial parce que c'est de jouer contre de nouvelles équipes, dans des nouveaux trinquets et voir autre chose. Et il faut le dire, là où le niveau à Palancha est le meilleur. Donc pour nous, c'était que du plus et très content d'avoir pu intégrer la Ligue du Pays Basque. Et en plus, on a eu cette chance-là d'être intégré directement en première série. Enfin, voilà, ça a été bien pensé et bien fait de la part de la Ligue. Et donc on les remercie aussi pour ça. Et ça nous permet de nous éclater, faire des grosses parties tous les week-ends. Haize berri bat espero dugu, arkalari berri batzuk, jende desberdin anitz ezagutzea. Ça amène au club un nouvel élan parce que de changer, d'avoir ce nouveau format, de voir de nouvelles têtes, des noms un peu plus connus de la pelote, donc forcément ça stimule un peu tout le monde et les jeunes aussi, voilà, ils sont motivés à venir prendre la relève après nous et voilà. Donc du coup c'est super pour tout le monde, quoi. Hala, ikusi duzuen bezala eta aipatu bezala, Eskulako pilota elkartea motibaturik iparraldeko pilota batzordean segitzeko. Orduan plazer da olako elkarteak ikustea eta zuentzat ere onuragarri da hola elkarteak motibaturik ikustea, ez? Bai, gauza baigorra gurentzat, kalitate handiko pilotariak dituzte, izan ez neskak ero mutikoak, eta gurentzat gure txapelketari, lehen mailako txapelketari, neurri gorago bat ematen du, eta bigarren mailari ere, eta nesken txapelketari ere, eta guk ez dugu bertzen galdetzen, kalitatea eskaintzia, eta hor zinez aragira. Bon, mintegia, eskula, garatenea eta goizeko izahak aintzina doaz gauzak iparraldeko pilota batzordean. Elkarteak aintzina doaz eta elkarteak ere beste pumpe bat egiten dute, horien trinketak berrituz, ala nola itxasuko trinketa berritua izan den, eta kanalduderen irudiak begira ditzagun. Pilotako elkarteko lehendakari bezala, ni eta lagunak biziki konten gira. Azkenian herrian lortu da eta ukaitea herriko trinkete bat. Egan nahi du guk elkarte bezala gure aktivitate guziak iten aldituko dula eta itxasun berean. Eta baldintzak bikainak ukanen ditugu hemen gure aktivitateak eta ere maiteko. Badu 4-5 urte herriko etxe berriak lortu zuen erostea eta trinketa. Guai arte pribatua baizen, eta proiektu potolo bat ere mandu, berritu dute trinketa. Gehi eta eskalada eta gune bat ere egin dute, eta ostatu berri bat, eta aldagela berri batzuk, eta beste gela bat elkartentzat. Gure trinketa pixkatza ahitia zen. Adibidez behar izan da zola berritu, beraz egan nahi du lehengo zola hautsi eta betuna berria egin, koloreare aldatu dugu, edo aldatu dute, guai ilun aire da, guai arte kolore klasikoetan zen, trinketa aski suail. Eta guai beltz eta urdina, eta beste gauza importanta ere guretzat eta
nola egan internazional eta araudiak errespetatzeko gizan ina da. Egan nahi dut gileko xarea kentzeko gizan, hola balinean hartzen alda. Eta guretzat ahantaila handia da, zenta guai arte gure neskak bereziki. Kanpoan ari ziren, ezin bai ziren eta aizan hemen balinean gure trinketean. Orokorrean eta proiektua 1.000.000 eta 600.000 da. Holakoetan alainan eta diru laguntzak izaiten dira. Albezen bat, egoera ez da baita ez bada erresenean, alere lortu izan da usteut diruzama polit bat. Trinketa eta ostatia ustaila astapeneko izanen da. Erten alda trinketa eta erriko bihotzian dela. Pentsatzen dut eta espero dut eta hala izanen dela ere eta memento goxuak pasteko pilotan biztan da. Eta ez bakarrik pilotan eta pilotan inguruan lagunekin, ostatian eta abar. Ze trinket edera eta zer obrak itxasun ez dira espresa izan eta gauzak handiz egin dituzte. Iparraldeko pilota batzordearentzat ikuste olako trinketa bat, olako kompleksu bat, zer ekartzen du zuentzat eta elkarteentzat. Guri gauza honitz, jadanik itxasuak pilota elkarteak izigarri trinketa erraizain du. Eta gurentzat izigarri edera finalak jokatzeko, txapelketak jokatzeko, eta zertako ez, telebistari eskaintzeko, olako irudi ederrak eta kusuzo kolorea zein edera den. Beraz, ondoko urtetan agian Kanalduekin eskainiko ditugu finalak xuxenean itxasutik, agian. Kolorea eta ere jaiten duten bezala jokoek moldatzen dira. Balinean ere aritzen alko da orduan eskentzat eta mutikoentzat ere hori aintzina pauso bat da, eta trinketak guziak ez dituzte horiak. Ari da hori betetzen antolatzen ari da, hor itxasun izanen da, badakigu lekornekoare berrituko dela, urte ondarreko berritu izan dela, hor ere balinean jokatzen alda, eta bertze batzuk ere haidie proiektuak lantzen, beraz, hemendik zonbait urten buruan izain die trinketak balinean jokatzeko ez da dudarik. Orduan balina hori ikusten da eta Sanek jaiten du erreportaian nesken jokoa da gehien bat, mutikoek ere jokatzen dute, baina hemen iparjaldean hainitz neskek jokatzen dute balina. Eta hain zuzen ere horiek egin dute bigikliska bat horien trinketeren baztegean, xap-xap artistak egin du kristoin freska bat, emazte batzuk ikusten dira. Eta hori hain zuzen ere, iduriz Frankoren garaiko emazte profesional talde bat da, eibarrekoa. Debekoa ukantzutena pilotan aritzea emazte gisa eta emazteak orokorrean ukantzuten debekoa pilotan aritzea. Eta hor ikusten da, iparraldeko pilota batzordeak zuen lekutik baita elkarteak, ze leku egiten duten neskentzat, eta gerozta gehiago pala dener eskuragarri izan dadin. Zuek maiten duzu importantzia hortan? Nola ez ba. Huaiko mendetan, emazteak behaute leku hartu izan ez palan duten bezala, baina mertzi joko guzietan bezala. Hor berriki izan dugu, hor eskerparetako pilota partida bat emazteen amiarritzen. Egia errateko hemen iparaldean badiren eskabatzuk aidenak, eskuzka, bai gorrin badie, zonbait lekutan badie, baina ez da hain galde handia. Orduan hor lan hainitz izanen da egiteko goen partez, gana idut, eskoletan, lehenik, eta gero elkarteek ere bertuzte beren pilota eskolak ediki, neskeri, eta neskabatek galdetzen bali madu eskuzka itzia, behar da moldatu, berak jokadezan eskuzka edo xisteran, edo bertze joko guzietan, eta ez bakarrik johi neskabat paran aitzia. Hortako egiten dituzue pilota iniziazioak ere elkarteetan, nini pilotak edo joko guziak deskubri ditzaten, aur guziak azkenean. Hori da. Eta galdetzen duguna guk pilota elkarteeri da beren pilota eskolak izan da dila multidisziplin edo joko desberdintakoak. Gana edu aurra heldu delaik, sartzen da pilota eskolan, eta entseiatzen ditu pilota elkarteak proposatzen dituen joko guziak. Ez zaio aurrari inposatzen eskuzka, edo xisteran aitzea, edo pala aitzea. Denak entseiatzen ditu.
Eta urte batez. bakotsak bere hautatzen du. Eta in batean berak hautatzen du nahi duena. Eta hori segurtasuna ematen du berak segituko duela. Eta bortxatzen bali mauzo hau bat eskuzkaitzea, berbestu nahiko eta utziko du laster. Kirola eta plazera orduan Hori da. pausuz aintzinatzen ari gira iparaldean, orduan biba ziek, segizaziola. Udako finalen programak ere ari ziste antolatzen, istantean plazaratuko dituzu ere horiek? Bai, laster hor txapelketak hasiko die, eta pilondajean maiatzean, eta gero beti bezala, finalak ustaila erditsuan, ustaila estapenetik amasai arte, hor izanen die, plazako finala guztiak, xisteran, eskuzka, eta bar. Bon, mila Arratsaldeon, beraz, hemen gira berriz Milafrangatik Matias Libierekin, berriz ere arratsaldeon zuri. Atxaleon. Hala, eta aldiuntan segituko dugu Euskal Herriko batzordearen xapelketaren kondu. Lehen finala, beraz, paleta goma betearekin aldiuntan, gomazko paleta betearekin. Eta finalean ikon ditugu, beraz, lehia handia geran, zenta baianako bi ekipa ikon ditugu bat bestearen kontra hariko direnak. Hori da, Matias? Hori da, beraz, le batetik Aviron Baigonekoak, hor gorriz izanen direnak, aintzinean Florian Zorruet, eta giberean ukanen dugu Beñata bat, haien lehen urtea, elgarrekin egiten dutela Euskal Herriko txapelketa hori, beraz, eta gero berdez, aintzinean ukanen dugu Guillaume Betbeder, eta giberean Toma Huber. Bada beti lehia bat, beraz, baienako bi ekipa horien artean, ez baita ez bada. Bada beti lehia bat, konkurrentzia bat besteren artean. Lehia multsoetan ikusi dira, hor partida bat jokatu dute, azken multsoko partida bat besteren kontra izan dira? Hori da, eta nutikekoek irabazi zuten, beraz berroi hogeita sai gainera. Ados. Beraz egiten aldugu erre bantxa bat izaiten aldera. Beraz, ene ustez partida biziki tinkatua izanen da. Lau jokarari biziki fisikoak eta onak dira. Beraz, presatuen partida hori ikusteaz. Beraz, mail bat gehiago ere, zenta ostean segitzen ginoen beraz sartzeko bigarren mailekoak, eta beraz hor nagusitu dira goizeko izerrako ekipakoak, beraz horiek baitira Pierre Carricard eta Sebastian Fontana, eta nagusitu dira beraz atarratzeko ekiparen kontra, horari baitziren Bastien Christi eta Sebastian Ricard. Beraz hor mail bat gora iten zinuen bezala, lehen mailekoak, nahiz eta tekniko aldetik, beraz ez da gauza desberdina arrunt, eta zugarrita espatzen zinuen gehiago lehiada albezen bat ezkertinkatzea pilota hoi, kolatzeko edo lotzeko ezkerreko paretari, eta haintzineko pilotaria kola ukandezan parada pixka jokoaren hausteko eta abiadura emaiteko. Hala, horiek eranak, beraz, sartuko gira, beraz, zuk eran duzu bezala gorriz hariko dira Aviron Baioneko ekipa, nahiz eta ez da urdinik, beraz, hautatu behar zuten edo gorria edo perdea, beraz, gorriz hariko dira, eta berdez, beraz, Societe Nautikeko pilotariak. Hala, gauzak presentatzeko. Zuk eran duzu, bezala, multsuko partidetan elgarren kontra izan dira, beraz, bizten horrek, gauza bat gehiago emanen du, eta haitez banda zendako ez, errebantxa aire bat ere Avironeko pilotarientzat partida honen eramaiteko. Eta hastapenean, Aviron Baionekoak untsa hasten dira, zenta horiek aintzinan baitira. Eta hor bereziki Florian Zorruetekin aintzinan.
2-0 irabazten baitute. Hala, uste antzaituzet puntu horien gozatzera eta hastapenean, osten egiten duen bezala hastapena piti bizkat neurtzea da, ikusteko beste ekipa nola ze forman den, ze gogorekin helu den, atakatzen duenez, edo bizkat neurtzeko, beraz defentsan edo guaitatzeko pundua, sauraz lehen bostak, ikusteko dugu hori. Abironekoek hor abiadura emaiten dute ara ere. Ze gertatu da ez, edo zanik ikusi hor? Galdekin du zerbait, jaika dienatu dute elgar, ezketxo bera zer pasatu den. Azteko dena den berriz eman du zepaileak. Beti 2-0 dira. Ez lau pilotariak ador zinen, nahiz guk ez dugu gauza hori ikusi, ez dute gauza honerik ikan, beraz, errespetu dute. Fotoa onkitu du. Bat pundua beretzat. Epailaren emaitza. Eta hirugarren pundua beraz Aviron Bayoneko pilotarientzat. Eta hor ikusten duzue beraz Florian Zorruet aintzina ari dena. Eta botatuko duena beraz. Jokoa beti ezker, ustean bezala. Ezkin motza. Ze pilota bildu duena hor txarra zen, minan behartzen nekoan eman du hor ere. Eta txarra hor ere, minan bitzen du. Urro naino untxar maitean Florian Zorruetek. Baineta bat atakan. Kasu bilontara eta txarra izan da bainaren mandu untxa Tomai bezat. Hale. Paretaikin. Eskuin alderat. Untsa bildu. Pilota hoi. Tomai bezat. Eta beti gurri izanen da. Aviron Bayonekoek puntu berri bat egin dute, abiadura emiken ikusiko duzue hau. Ezkerreko sarerat buruz, eta sartu dena beraz sarean. Nahi du berriz abiatuko dela botatzerat Florian Zorruet beraz. Puto edera hori noberaren zat. Arte sare, handiuntan hor da ere maiteko Tomai Ber. Zara, baina alu da ino. Abiadura emaiten dute, Abironekoek. Azkar hasi dira. Bai. Azkarretzen zinuen multzuko partida galdutu zutela. Baina ustez helburu bat da ere segidan ritmo hori emaitea. Lepotik hartzea eta... Bai, eta untsa egiten dute. Presioa emaiten dute hasteko. Bai. 5-0 baitira. Hale, txaloak ere entzuten dira oraina. Lehen puntuaren zat, notikeko pilotarien zat. Lehena. Eta 5 puntu beraz, Aviron Bayoneko pilotarien zat. Ezkerretik botatuko du Guillaume Betbeterrek ezkerretik ezkerreat, untsa lotuz, baina untsa maiten du Florian Zorruetek. Eta era hori Guillaume entzat, untsa eskuin. Kasu, bai, untsa bildu du. Guillaume Betbeterrek bisi-bisiak Guillaume Betbeterrek entzien hortan, zinez pumpika ari da beti ez da zangoen gainen egoitan, Beti hola eritzen da. Bisi-bisia da. Eta 6. pundua Aviron Bayoneko pilotarientzat, 6 bat, untsa hasia dira gurriak. Eta
nahi dute ziloa ere eman hastetik beretik. Bezala, untza aintzinatzen dena Beñat Abad. Zulian hau, Beñatentzat, untza, urrun gibile juntarata. Bere lagunak ez du untza bi pumpe jandako egin zituela eta oran buru hiru pumpe egin ditu. Horrek nahi du Notikeko pilotariek bigarren pundua egin dutela. 2 eta 6. Pilotatzen gaoino Guillaume Bedrentzat. Untza segitu dute, xantza pixka bat dute ere. Haldi honetan, zenta sartzen ahaltzen pilotari pumpa sare, ez tarkote sartu. Baina sartzen ahaltzen. Eta artean beraz, hirugarren pundua egiten dute Aviron Baioneko pilotariek. Bai, partidan sartzen dira. Eki, ez dute nahi, ziloa utzarazi egitera eta Aviron Baionekoek. Eta urrun egiten da, Itzulian, baina biak gale egiten dute, baina epaileak ere altxatu dur besoa erraiteko, frontazela pilotari eskuineko alde hontarat. Beraz, laugarren pundua izanen da, eta emeki horbiltzen ari. Punduak frango motza dira, laburagoak dira beste partidan baino egiaren Matias partida hastapen untan. Laburago dira. Eskuineko alde bat efetua ekin, baina ez du pundurik egiten. Beñateko nerata. Eta, ze defentsa egin duena hor Florian Zorretek. Zendu bere entzinaria erreken basura lekuria Notik hartzeko pilota. Kasu pilota hau. Eskapatu dako eta Gibeleko maha honkitu du gaineko alde horretan. Horrek egan nahi du, Soziete Notikekoak horbiltzen ari direla. Bakarrik pundu bat eskazrakote berdinketaren egiteko. Oinukoan ez dugu ikusi, partida hastapen honetan berdinketarik. Aviron Baionekoak airizairia intzinean joan baitira 5-0. Alde honetan hor ditugu Notikeko pilotariak. Zeti ezkerretik ezkerreat, albezen bat tinkatuz bere pilotak, Guillaume Bedbeder. Sartzen da. Antxaren mando eta ez da berdinketarik izanen 6etan. 7 eta 5. Antxaren zuen eta jondako katzerat lehen txarian berian. Abiadura emekian. Kasik zien Demora hartzen dute, momentukotz. Zien entzinean bezala. Pasatu da pilota bai. Txarian txartzeko. Beñatek Gibelerat, Florianek Gibelerat emaiten. Florian untsa defentsan beti. Eta Beñat Abad, ezkerretik ezkerreat. Florian untsa defentsan Gibel untarata. Errebot izanen da. Guillaume pilota hartzen, nahasteko jokoa. Bere kondo hartzen du jokoa. Ikusten da jokoa ere, teknikoaren aldetik, zinez, usten mail bat gehiago dela, eskuin eta ezkerretu egiten dute, zinez nahasia da jokoa. Haure etzen dugun saletik, ez da sartu, beharrek hartu du, behin etzen dugun sartzetik.
bat ere ezen urgun. Borroka izanen da Bai. bukaera artean ustez. Gainera biziki fisikoak dira. Lauak ezagutzen ditut pixkat, entrenatzen dira, atope gerara joaiten dira. Korrika egiten dute. Bai. Hor, Prestaketa orokorra da, ez da bakarrik palantxan hartzean eta orokorra da, zukaiten duzu bezala. Atletikoki ere prestakuntza bat da orokorra. Zupeta, jenatua izan da bainata bat muguarekin, ez du hautatu haintzin edo ondotik eta horra honbru, muguari eman dako. Pilota hori emateko orde, eta hor dugu beraz lehen berdinketa zazpietan. Hala, hor ditugu beraz sozieteenetikakoak, adileuntan berdin dute, eta gezki hasia ziren, errepikatzen dut galtzen zutela 5-0. Eta horren buru, zazpietan berdintzen dute beraz. Beriztasun txiki bat, Guillaume Bedbeder avironekoa da, eta hor luzatu du bere lizentzia notiken aritzeko Tomai berrekin. Ados, Beraz, lizentzia beste meza. Hori da. Beraz, Gatz pixkat emaiten du, gatz gehiago emaiten du partida hori beraz. Hori da. Eta gainera bere aita avironeko presidentea da, beraz. Eta trinketaren aldetik, badakita badera trinket bat Baionatikian, baina Lanotiken ere bada beste trinket bat? Lanotikeko trinketea... Baionatikeko da? Hori da. Hala, behaz trinket bera dute, horren buru trebatzeko biek. Ez, avironekoa da loga ondoan. Bai, barkatu, bai, egia, ados egia. Bakotxa bere etxean ari dira beraz. Hori da. Eta batetik bestetik ez dira hain urgun, apantzeik ere bitrinketak. Eta argun desberdinak dira. Ados. Hor, Lanotikeko trinketea biziki txikiagoa da. Bai. Eta hor, pixkat avironekoa bezala da 1000 frankakoa. Handiago da. Bai. Falta bat hor zuzenean eman duena bainata badek eska patudako pilota hori ezkerreko alderat. Eta beraz lehen aldikotz Lanotikeko pilotariak aintzinean pasatzen dira. 8 eta 7, txantxo tipi bat balimada ere, aintzinean dira. Eta hori konda da biztan dena. Bizi da, defentsa noino, aldeuntan atakatuko du Tomai Berrek. Baina, itzulian jinen dako, bainata badi, untsa tinkatzen ezkerreat. Atakan biztan dena... Nola zez Florian Zorret. Guillaume Bedbeder hainitz mintzo da. Ez da usu ikusten hori antzineko bat partida oso entzunen dugu. Petxo lau pilotariek elgar ezagutzen dutela. Bai. Hor da ere Florian eta bainata bat hor da lehen urtea. Lehen bainata bat aritzen zen bere anaiarekin. Ados. Eta aurten Florianekin egiten du. Nola pasatzen da horientzat, gero lehen mailan, badute Frantziako xapelketa bat ondotik? Hori da, bihasteren buruan hasiko da. Eta xapelketa multsuetan da, ala kanporaketak dira segidan? Betxi berri izin dituzte multsuak pula batzu edo ez dakit. Badakit biak hor A-nazionaran izanen dira. Ados. Eta lehen aldia da ere bainatentzat, bainatabanentzat. Beti izan da nazional behan, bere anaiarekin. Ados. Eta hor lehen urta izanen da, beraz A-nazionaran, beraz uste dut konten dira. Eta bigarren berdinketa 8 egiten dute lau pilotari horiek. 8 berdin, ez baten zinena. Lozak tinko eramaiten dute izanen dira ondoko puntuetan. Eta joan da berriz botatzerat Florian Zorret. Kasu tinkoa da pilotai, zarra ukanen du, baina eramaiten untsa alere Florianek. Babinatek.
Untsa zeintzen bere saria Florianek, pilotatzara bainaten zat, itzulian, bai ateratzen dako. Pelaster eskuin, baina ez dute elkar dira untsa mintzatu, beren bizi ere. Hori, Hauatik, Guillaumek ez du biltzen ahalko pilota hoi. Eta berri zaintzinerat pasatzen dira Avironeko pilotariak, pilota pundu txipi bat balimada ere, beti hobeda aintzinean gaitia, gibera maina. Hala, abiadura emiken ikusi duzu, beraz Guillaumek ezin zuela bilu pilota hoi. Asu, ez da sartzen, etzen horren, ez da sartu. Tinkatzen du, ale, Beñatek ateratuko dako, luze, behinan, gibera joanen da, eta pilota edika ukanen du, Tomai Bertek, eskuin bihatzen pixkat, aldiontan ezkerra azurrun. Beñatek tinkatzen egin zinortan, behinan hor da, Guillaume Beder. Ale, berriz ezker, ateratuko dako Beñati, ez. Zuen itzulian joanen zela, harran gainean kondatzen zuen, baina zuzenki sartu da Gibel untarat. Eta hirugarren berdinketa berriz, bederatzitan izanen da. Ale. Ezkerreat beti, untxolotuz, urrun aldiontan Gibelat, ere zartu behar. Ale, Guillaume Belbederek nahasten. Ale, hor da segitzeko eta ez du xantzarik ukan, domina zen. ez du xantzarik hor. Untxe eman zuen lehen txalderat, behinan ez dako sartu. Zendu berden denbora untxa eramaiteko Florian Zugotek. Aldiuntan ezkerraz berriz. Unpetik aldiuntan Beñata Badek ezkerreko alderat. Airetik orain, urrun Gibeluntarat itzulian. Tomai Berrek. Zinortan sekatzen. Txarra ukaen du bai, untxa eramaiten alde. Ale, bizira. Eta Guillaume Beder ikusten du pasatzerat. Mail bat goratu dute, hastapenean punduak labuak ziren. Eta hor, luzeago egiten dituzte, teknika aldetik bakotxak hartu du beren maila. Eta punduak tinkeago dira lau pilotarien aldetik. Zintestuko eta Guillaume Bederek bereziki untsa segitzen da intzin hortan. Animalekoa da, defentsan Guillaume. Sekatzen ditu zi pilota ateratu duen ezkeraz. Zinez palantxa behartzen lekuran, hori zinez ez baduzu intzinetik antizipatzen gero berantegi da. Eta untsa egiten du. Zepundua, luzatzen du, eta betiari. Kasu eskuineko alderat, untsa entzinatzen da Tomai Ber, airetik aldeuntan, beti ezkerreko alderat, eta Beñatek eskuineko paretaikin, ezkina, benak dira untsa segitzeko partu, pundu pilota. Zepundua, luzea da, hastapenetik anaztuko luzena da, ikusten duguna. Bai, sigur. Ez dute amor emango, behatzi berdin. Eskuineko paretaikin untxara maiten ezkerreko alderat. Guillaume Beder beti hor, defentsan. Siloak hausitu du, baina etzen hori nohain urgon, Tomai Berrek, baina ez du ere manali izan. Eta jendeak ere txalouka ikusten duzuen bezala, pundu eder horren txalotzeko. Eta ez dakit importanta denez, baina aldiuntan ere gurriek egin dute pundu hau.
Lehen pausa. Lehen pausa egiten duzun bezala. Importanta da buruaren aldetik, psikologikoki puntu horren egitea importanta zen. Bai, biziki luzea izan da gainera. Eta lehen hamarkadan aintzinean pasatzea. Posaino bat hartuko dute, normalen bezala. Ez dakit bergoiak kolak egin dituzten, hau hasteko biziki edera zuten. Abiadura emiken ikusiko duzu ez dakit azken puntu hau zenez aintzinekoak. Pausa. Eta pausaren ondotik zuzeneat heldu gira. Abiadura emikian ikusirik azken puntu hauek. Berriz heldu gira zuzenerat. Beraz, aipatu bezala abiron taldeko pilotariak ditugu aintzinean. Puntu txipi bat balimada ere. 10 eta 9 irabazten baitute. Momentuan hiru berdinketa ikusi ditugu lehen hamarkadan. Ez da baite gezki. Eta zinez, azken puntu guntan, goi mailako partida erakutsi daukute lau pilotariek. Luzeino. Toma, eskerraz. Pilota luzea. Horda bainata bat eramaiteko eskerreko alderata. Ze pilota edera eman duena Florian Zorretek. Untsa irakurtu du bazela leku bat eskuin eta ziro bat bazela. Eta untsa asko pausatu du eskuineko alerat, zinez magaren gaineko alerat. Gozo-gozoki eta puntua egin du. Leontan eskuineko, polita hori Matias, untsa eginik eskuineko paretaikin. Eta Pompe Sare sartu da lehertzerat, lehertu da. Amika eta Hamar. Beti gurriak entzinean. Kiamet beder, oino, Pompekari aintzin hortan, defentsan. Kasu hau, bai usten du itzultzerat, bai ateratu dako erre bat pilota hoi, kasu pilotatzera, kokatua zen guti edo aski bainata bat, gibeleko pareta hortzuen, berroa entzinetik hartu behar zen ez, Matias, zer diozu? Ez da erresa pilota horiek horrirakurtzea, da abironen bezara, da taura hori hola baliatu behar da ere bai, Pompe hainitzekin, eta untsa egina izan da hor. Artean beraz, laugarren berdinketa hameketan izanen da. Hameka berdin beraz, baienako lau pilotarien artean. Jokoa frango edekia hori no. Pilota eskuin, baina hor da Toma pilotoren biltzeko. Itzulian. Tomaren zat, untxara maiten. Hurbiltzen bainata bat entzin hortarat, airetik emaiteko. Ez dute utxik egin nahi, ikusten da. Guillaume Beder entxatu da jokoren austerat eskuineko alderat, binan ez du pundurik hausitu. Ateratzen dako Tomari pilota bai. Hor da, joan maintzin hortan, zeintzeko sarea, alduntan ere, eskuinaz. Hau batik Tomaren zat izanen da, kasu paretak.
Eta hau eskapatzen dako Florian Zorreti ezkerra sartu du pilota hoi. Baina eskapatu dako ezkerreko alderat. Beraz Hamabi eta Hameka izanen dira. Eta alde honetan perdiak aintzinean izanen dira. Lehen aldiaren oztuko aintzinean pasatzen direla, perdiak. Bai hartio beti gibilian ziren. Atakatzen defentsa oino Guillaume Bedbeder izan da pilota horren txika, zinez itzen erretxa, baina ere mandu. Eta ezker egiten Toma Biberrek barkatu. Kasu eta bai. Sartzen da. Eta berri bat beraz perdeentzat. Ikusten dugu hemen hurbiletik Guillaume Bedberrari karreskan. Eta ez duela indarrik usten eta zirez maiten aldituen guziak partida honetan maiten dituela. 13 eta Hameka. Notikeko pilotariak aintzinean, bipundu kipiz. Kasu intzin hortan, Guillaume Bedbeder oino, salua. Abatik Tomarentzat izanen da. Kasu, bai, untxa, Florian. Kasu hau ere, untxa zeintzen zaria. Bai, pilotatzara zuen, baina untxala maiten du. Kasu, Gibraltarat, ez da sartzen, baina... Ez da sartu, baina pikarat joan da. Azpiko... Azpian jo da. Jigarkia da nola Bedbe Guillaume mugitzen den kantxan. Eskuin ezker. Biziki untxa erakurtzen ditu pilota horiek. Eta hor berdek partziala hon bat egiten dute. Zenta ostian galtzen zuten behatzi eta 10. Bost puntu egintuzte. Naiz eta Avironekoek bakarrik puntu bat egiten duten. Epatu zinuen deia Notikokoek joan zutela mutiko partida. Azpresioa maiten dute hor. Falta izan da. Eta lehuntan Guillaume Bedberrek atik eskapatu dako pilota gaineko alderat. Eta beraz gurri izanen da 2 puntuan eskarta Hamabi eta Hamalau. Beti berxaka egiten dute. Pumpe bat. Pilota zartzen izan. Gibelka luzen hor binata bat eta defentsan zen. Eta pilota eskapatu dako. Eta berriz perde izanen da. Bosgarrena. Hiruti puntu tipien antzua. Perdentzat, 15 eta 12. Hastapean erran dugu, Matias Aniz pilotari ari zela palantxarekin, goma betearekin bereziki. Zaurien aldetik kolpatzen dira batzutan pilotariak, zer dira pixkat gauza bortitzak espaldentzat, berra zer dira... Bai, hor adibidez, Guillaume Bedbeder zauritu da hastapenean. Bakarrik multsoetan gindu bakarrik partida bat, haien kontra. Nondik zeren arrengura? Gindu bere oina hautsi du. Eskuineko murroa dio du. Pilotan aritzean? Hori da. Eta egon da 3 hilabetez gelditua. Eta berriz hasi da lehen azken multso partida hori hor egiteko. Beraz, ikusten aldugu ere biziki forman dela. Ez espalden aldetik edo hola, beste artikulazioaren aldetik edo latzada kolpatzen dira batzutan? Bai, iten dute kina hainitz eta hor... Aski bortitza da, ikusten dugun bezara, ere kolpeak hor... Ez da behar ikusten horra... Kampotik, baina eta fite doa, aintzinean
haien mairan. Untxar eman zuen pilota hoi ezkerreko alderator pumpasare sartzen albaitzen. Eta hor sartu da defentsan, baina ez du ere eman izan. Eta perdekari ziro baten egiten, 18 garen puntua baitute, eta beti hamabitan baitira. 18 eta hamabi. Bai, ari dira entzina hartzen hor. Hau, ez, azpian gehien entzenen da, eta, domeia da. Are. Domeia da, anta untxaila kortu zuen, pilota jali da errebot eginez, baina ezin du ere manari zantu maitu bertek. Eta beraz, gurriek berriz botea hartuko dute aspaldiko partez, 13 garen puntuaren zat, 13 eta 18. Iam eta Toma iniz mintzo dira, beste ekipari konparatuz. Kausetu du siloa, baina nungo siloa frango zabala izanki, usu ateratzen da, eta batere errana pundua egiten duzula, kausetzen bali baduzu ere siloa. Eta beraz, perte izanen da pilota pundu hau, emeretzik egena. Kasik, lehen partida baino fiteago ditzen da pilota partida hau, duriz, bestek irauten zuen gehiago. Naiz eta teknikoa den behar bada xuxenago ari diren pilotariak, baina orokorki laburtsago da. Eta deia partida erdizotan gira. Emeretzigaren pundua egin baitute. Perdek. Kasu, eta hau ere eskapatzen dako bainati pilota hori. Eskuineko alerat. Eta pixka gestu batzu hor, gibedean txekatzen du laguntza behar ba bainatek ikusten du, denbora pausa bat ere hartzen dute, pentsu dut horren beharra dutela gorriek. Bai. Perden erritmoa hausteko, zenta hor hogoi eta 13 egiten du. Eta hostian berdin ziren hameketan, beraz egin nahi du 2 puntu egin dutelarik, bestek 7 egin dituzte. Dinamika hori bakatu ontsatzen dute hausterat. Bai, eta tiempo batek hor irauten aldu minutu bat, ez gehiago normalean. Eta hiru bat dituzte ekipa bakotxak. Hori da. Abiadura emekean ikusten zuen, Guillaume Beder bezala kobat aintzinean hor, beti pumpekari, pilota guzien bila. Dinamikoa da. Hore pilota bat sartu pumpasare. Eta hori zaindu badu ere Florian Zorretek sartu dako aintzinean. Eta zuzen eskola talu gira berriz. Eta partidaren zutan gira horrein. Hogoi eta hama hiru. Eta bazte bat dute. Eta aztiko dautzuetu ikutatzen baldin maztirezte guri. Baionako lau pilotari ditugula. Baiona hiriko bi elkarteak bat bestearen parean ari direna. Eskuale batetik berdez, Soziete Notikeko Guillaume Beder eta Toma Huber entzinean direnak. Eta bestea Viron Baioneko Florian Zorret eta Beñatabad. Beti horako pilotariak ikustearekin simple egiten du, peiduri du, airetik hartzea, nola hartzen duzten, airetik zen pilota kentzen duten, beren egestasuna, zuk erreten duzula, gibean bada lan, bai pilotan, bai muskulazio gelan, edo fizikoki, edo lasterka eta holakurik egiteko. Ikusi zuk erreten duzu berreun eta ez dakitzu bat ekipa baita. Berreun eta hirurogeita ameka, bai. Berreun eta hirurogeita ekipa baitarik, eskualde egizitik horirenak.
Eta huriek direla beraz lehen maileko finalean. Bai, Beraz ez da... 18 ekipa bat dira. Lehen mailan, 18. Egiten aldugu elita dela. Hori da, bai. Eta notikekoak berriz beti aintzinean beraz 21 puntu batuzte. 21 garrena egin baitute. Eta 13 beraz gorrientzat, Aviron Bayoneko pilotarientzat. Tinkatu zoinu untxa, Beñat Abadek. Oso, pilota aitzurian miluko du Toma Ibertek. Tinkatuz. Pilotatzara Beñatentzat untxara baten alde ezkeralderat. Luze, ahalduen bezala Toma Ibertek, baina lehuntan eskapatu dako. Ezkerrako alderat joan da, Majaran gaineko alderat. Eta pundua berriz hartzen dute, botzia berriz hartzen duke. 14 garrena. Ara ustean ikusi dugu erortzen zela untze tipi bat hor, pixka teknikoki aipatzeko kola gehitzen dute, bai eskuetan gehitzen dute, palantxan emaiten dute, loturan emaiten dute gehiago lotzeko pentsu dut. Bai, da izerdiarekin hor ematen dute kola pixkat. Batzuk hainitz emaiten dute. Beste batzuk deus. Eta bada Saterton hori ere emaiten dena. Beraz, depende. Eta partida denboran ere gehitzen dute, hor ikusten baita untze tipia ekarri zuela kantxaren gainera, eta batzuek emaiten dute partida denboran ere gehitzen dute batzutan. Bai. Izerdiaren gatik lehatzen baita zukareten zinuela. Su pilotatzera Beñatek, kudatuko du ezkerraz. Gainera, Jon Belbeder eritzen da moko labur batekin, beraz hobe kola hori maitea ez pala eskapatzeko. Eta bat dira bi mota, hor moko laburra eta moko luzea. Ados. Eta nola dira baita ezpada usue dira moko bertsuarekin, pilotariak bakotxak bere goztu. Hori da bakotxak bere goztua. Depende. Eta perdek, hoita bigarren puntua egiten dute. Hoita bi eta 15. Mententzen dute beren aintzina mementuan. Horatik, eskirako dute. Jund eskertxinkatua zen eta niketzen horren emaitea. 16 garen puntua izanen da beraz gorrientzat, Aviron Bayoneko pilotarientzat. 26 eta 22. Zara ez... Ale, pumpetik. Etzen urgun, mena epailak ez du deusuran, beraz ez zitaken potoren gainean, baina taularen gaineko aldean. Beñatek eskuin. Ale, izuria mitzen alko du hau, errebota. Oso luze, ezkerra. Ona da. Ale, Tomak eskuineko morraikin ezkerrat. Pilota edera guai. Ez du baliatu. Ez du baliatu ez. Hori... Untxa sartu da, eskuinetik bildu, eskunaz bildu du Guillaume Bet-Bederrek pilota hoi. Eta joan da kokatzerat ezkerreko lehen txarian. Abiadura emikian, untxa plazatu da hartzeko. Eta zuzenean sartu dako lehen txarian. Eta txaria inoraz zidu ikusten duzuen bezala beraz. 23 eta 16etan gira. Untxa tiratu du pilota hori. Tomak. Eta puntu berri bat beraz
perdentzat. Bai. 24. Sortzi puntu gara ere aniz da. Bai. Lehen mairan aniz da. Bildu du altzuen bezala Toma Uberrek bilota hoi. Baina malde uske ez dako majaren gaineko alderat joan. 17 eta 24. Aviron Bayoneko pilotariak egibeletik mementoan. Jaira kurtu, Guillaume Bedrek utzi du pasatzerat pilota hoi. Ati komplikatu izan da, ez da alu. Sartzen zen pilota hori, bai. Hartu behar zen. Bai, hartu behar zen, bai. Zartuko zen gibeleko osare untarat, bai, gutarat. Eta beraz, haintzineko majaren azpiko aldera joan da. 18 eta 24. Ale, behar lukete, oai bedian lotu Ionako Aviron pilotariek. Eta bat ezkerreat, ontsa, artesare, guze izanen da, azpiko aldean joan da, ze pilota eman joan da, baina seka baina eta bat da. Ikusten da, teknikoki ere beste oska bat da dela, zinez... Zelako ezkerra hori no, Bai. Pilota horiek emaiten duzte, hor, zinez... Bai. Teknikoki, gauza gehiago sekatzen dituzte, eskuineko alderat, eta zinez uzka bat gehiago bada, bigarren maileko ikusten da, partiden aldetik bai. Zinean, Guillaume Bedrek egin duen bezala guztian, ebe aldi untan, Florian Zorretek ardietsi du. 19. puntuaren egiteko, 19 eta 25. Naiz eta gorriak aintzinean diren, 6 puntu ez da deus eta egiten alukete. Azken berdinketa horretarazten dautzuet, hameketan ikusi dugula, eta geroztik perdeak aintzinean joan direla. Eta luzea, eta bai, utxak hau zitu du alduntan Florian Zorretek. Ale, kuraia emaiten dute, bat bestiari. Eta sinesten dute hori, arrazoinekin. 5 puntu. Bai, txempo egiten dute. Berdenek. Pausaldi bat, ala, perdeko ostien hamar bat punturen diferentzia bazuten. 8 bederen, hor bakarrik 5 dituzte, beraz, gorrien markaren hausteko. Ebe... Pausa bat hartzen dute. Pilotari bat atera da, eta hori pairea atera behar da ere bai. Ezin du bakarrik utzi hola. Segitzen du, beraz, zegertatzen den. Abiadura Mikian ez dekita, pixka batekin txiketuko dituzue, azken puntu hauek. Baliatuko dute minutu hori, ustez. Toma Uberrek bere palaldatu du. Beste bat hartu du. Horretik duen, ez da gertzen pilota hausten dunik, bekan pala batzutan hausten alda ere. Hori gertatzen da? Bai, gertatzen alda. Eta usu, binen, entzu dut ere piloteriak heldu irarik jokatzera eta usu ekartzen duzte palatxa bat baino gehiago usu. Hori baute gutxienez beste bat. Bai, badu para berri bat, bai. Hale, ikusiko dugu nola ardi esten duen pala berri horrekin. Anartean beraz gorriak dira. Beraz, Aviron Bayoneko pilotariak, ogoi eta 25 galtzen dutenak, botean direnak.
Pilota hau, azpien dena ez. Nahiago, aintzinatik hartu Beñatabadek pilota hoi. Beñatabad beti airetik, defentsan. Ula, txak askatu du. Eta sartzen da. Eta sartzen da zuzenean. Beraz, lau pundu tiepitzen dira bakarriko gorriak. Ari beti aintzinean. Eta Mareuski pausatipi horrek ez du hautsi gorrien dinamika. Eta berdek duda pixka bat ukaren dute. Alea, usten dugu behar ba ustean Guillaume Bedbeder pumpe gehio egiten zuela eta bisiago zela, bisi hasia zena izin hortan. Eta hortan, horrein pixkat amor emaiten duen. Eta anartean, gorriak hurbiltzen ari beti. Hiru puntutan ditugu bakarrik. 22 eta 25. Txar defentsan hor. Lanzoroet. Hor ere defentsan, airetik. Uste zuen Guillaume hartuko zuela. Baina ez du hartu. Kartu pilotai, bai, berandu du pilotan hartzeko, beran. Oinatu du alere. Artesare untsa bien artean, baina untsa horren da. Untsa entzinatu da, Beñatabat pilota horren hartzeko ezkiraz, baina Mareuski sobera azkar eman dako, eta eskuineko alderat eskapatu dako. Eta aspaldiko partez, perdek hartzen dute botia berriz, 26 eta 22. Guillaume Bedbeder berriz bere gehin hartzen jokoa pixka bat, harrotzeko berriz baztera. Hore untxatinkatua behinan gainirat eta horren gainirat joan da. Untxa bildua Beñatabadek itzulian. Eta lanak ukanen ditu Toma Uberrek, baina eramaiten du aldere. Haure zemena beretako. Mitik Beñatamad, Abad. Ona da, eta kasu koseu publikoari, pilota zeila zuen horrein. Zer gaiten du pairak. Ona. Bai, honaz. Eta lau puntu, bost puntutan berriz. 27 eta 22. Eskeraz. Eta, bai, esker eskapatu dako marreren gehineko alderat pilota hoi. Berriz jokoa pausatzen dutera ere, gutxiago tiratzen dute. Hoita hirugarren pundua gorrientzat, eta hoita zazpi lanotikiko pilotarientzat. Kasu, opari bat emaiten duena Beñatabadek hor, nahiz eta ez zuten holakurik beharrik, beraz, behar ba lanotikiko pilotariek. Hor bildu dira hor, behar dute sinetxio ino gurriek. Ez da fini. Horain dute lotu behar, ahalaz, 30 gaintzin. Presio pixko baten emaiteko perden gainean.
Kasu, ateratu dako pompetik beharrik. Beinatek itzulian ere, baina Eta sartzen du. Ez da ateratzen. Eta sareat sartzen da. Hoita bederatzi garen pundua izanen da. Eta hoita hiru beraz. Abiran Baioneko pilotarientzat. Hale, ipunduen deskarta baino. Pilota galua dugu hemen, gibeleko taularen gibeluntarat. Denek behatzen dute zangoetan. Nonote den pilota famatu bai. Hale, bai, koma dute. Eta berriz hasten alko dira botatzerat. Ez Bustia da, atxeman dute, baina bustia da, beraz. Dos. Eta bustiak kantzen aldu zerbait, edo emaiten aldu zerbait, efektuak hartzen alitu, bai, bustu izan ez, bai? Ikusten da, trinketeak bustiak direlarik, Ja, buruetan efektu hartzen duela, bai. Eta gauza bera da pilotan. Eskuineko paretaikin untza, baina hortzen behiratzeko Florian Zorret. Hale, pilota edera binaten zat. Artesare, ezkerraz untza Toma Huber. Eskuineko paretaikin hon bainata bada. Hale, eta txusen ezker. Eta luze. Ezkerraz bientzineko pilotariak. Etzen urron biltzetik pilota hoi Florent Zorret, baina male euske ez du bilo alizan. Txailako bizuen. Azken hamarkadan sartzen dira perdeak. Hogoita hamar egiten dituzte. Eta lau bost puntuetan dira ziren ostean, eta hoi berriz zazpietan dira. Eta partida entzina joiten da, eta gaiten duen bezala. Azken hamarkadan sartuak gira. Berrogetan baita biztan dena finala hau, lehen mailako finala hau hemen. Milafrangan markatu. Hale, berri sartu behar dira hor, gorriak. Zentar punduak pasatzen dira, berek kasik ikusi gabe. Hogoi eta hogeita bostetan ginen. Eta hiru pundu egin dituzten gorriek. Bestek aldiz, 6 egin dituzte perdek. Hale, pilota edera bainatek zer egiten du. Luze, baina hor da oino Toma. Eskuineko paretaikin, ez da sartzen aldi honetan. Airetik untsa eramaiten Toma. Alduen bezala Florian Zorretek ezkerraz, untsa. Untsa segitu dute, mintzatu dira elgar, untsa ziren. Baina ez dute baliatu berdek. Aliontan oino nahasten duko eskuineko alderat. Zinez joko egiten dute alere berdek. Berek dute mugua aintzinean eta berek dute joko egiten. Lehuntzasko ezkerreko alderat eman duena, lehuntan eskuineko mugaikin. Ege bat hor da, segitzen dut elgar. Xilorrek oino bereak egin ditu, baina pundok segitzen du. Artesare, baina hor da baina. Horregin du, bina eta badek, du egin du eskun, ez dakit nahitarat egin duenez, zer diozu? Uste dut baietz. Bai? Uste dut baietz, bai. Argun gibelka jo egin du pilota bai? Ematen ditu olako bat. Eta hiltzerat eskuineko alderator, ez dakit nola egin duen. Bon, dena den, 15 bat egiten du. 15 bat, hogeita lau garrena. Hogeita lau eta hogeita ameka. Ale, denen beharra baituzte. Hala, ikusten duzu beraz, lehen planoan hemen gorriz. Argin bai joeneko bi pilotariak, Florian Zorroak eta Beñat Abad. Dinak aholku hartzerat, beren kontseilariekin. Epailea ez dugu batea ipatu?
Bai. Matias, nor dugu epailea ezagutzen duzu? Bai, da Jean-Luc Berra, angeluarra, eta Egloan elkartan da, klubean, Hala, eta berak du partida hori. epaitzen, Baina, beraz. epaitzen. Hala, helguira berriz zuzenerat eta gurriek dute botea beraz. Eta bereziki, Florian, zorroet beraz galtzen dutelarik, 24 eta 30. Ezkerra zahaluen bezala, baina uste dut hunkitu lehenik saria, bezartako ez dako joan muguraino pilota hoi. Florian Zorrueti. Eta beraz, horrek erran nahi du, perde izanen dela. 32garrena, 24. 8 pundu berdintzeko, beste 8 pundu eramaiteko finala hau, lehen mailako finala hau, eskoleriko xapelketaren kondu. Piskat apaldu dira, beren maila apaldu dute perdek edo behar hopik egoan gurriek guratu dute beren maila. Edo berriz itzuli da eta berriz perdeak ditugu entzinean. Pundu berri batekin oino, 33garrena. Eta 24 beraz, Aviron Baianoeko pilotarien zat. Bien, beder oino, bisi entzin hortan. Binata bat behinak bien usten du. Eta behiz defentsan izan da gibelian. Feto pixkatekin behar bada Toma Iber. Kansuk beruntarat, baina utxazen dugu binata badek. Binata bat beti hor. Ezkerreko sarian. Eta untxa lagundua. Hale. Gien bet bedak sartzen, baina erdien usten du pilota hoi. Eskuineko... bizi da hoino. Eta ziroa delarik. Guillaumek jo egin du, baina hortzen bainata bat da zaintzeko pilota hoi. Lasaiki arribatuko da pilota hunen bintzerat Toma Iber. Beraren zatoino itzulian. Eskuna zuntza, erdien usten du. Eskut joiten et Florianek, baina ez bizi da hoino. Hale, pundu punita hor. Zinez teknikoa. Eta falta egiten. Akidura behar bada, pundu luzea egin dute, teknikoa, bi eskualdek paradu dukan dute trenkatzeko, baina ez da lakorik ertatu. Eta hamaren deskarta hori berriz perden alde, 24 eta 24. Eskuineko paretaikin. Motza hori no, baina untsa segitu du, Florian Zorruetek pilota hori. Hale, binata badek luze ezkerreko alderat, untsa eramaiten. Beti defentsan, Toma Iber untsasko. Eta eskunaz defentsan. Kasu, hale bizi da. Ezkerra zoino, Toma Iberetek. Binata badek ezkerreko alderat, hor da iretik. Ziroa ez du kausitu, eta punta segitzen du.
Hale, ezkerra zoino. Kasu ez du menturatu du tiratzera eta nahiago du ezkerra txiki pilota bai. Eta Gian Betbeder sartuko da, untsa defentsan aldiontan ere, Gian Betbeder. Itzulian deliberatu dut hartzea, bai, autoguna. Eta berriz ezkerra egiten da. Gian sartzen, ezkerraz luze. Gio mentzatoino aldiontan ezkerra txikitzen du. Segitzen du Toma Etubertek pilota, baina Gibelat joanen da itzulian. Eta Beñatek untsa ezker. Eskuineko lugaikin aldiuntan. Du hau unek ere irauten du, Matias, eh? Aski luzea da ere. Luzea da. Kamor emanen duen. Opariño bat hor emaiten duena Tomaitu bertentzat. Xiroarekin eder ateratzen da pilota. Defentsan Tomai ber, baina beti una. Eta ezkerraz bitzen du, kasu ez. Guntzen. Kasu giberon Eta sartu da, irabazi bat zuten. Irabazi bat zuten, puntu hori gorriek. Berriz torri bat dira, berriz sartu bat dira partidan hor. Amar pundu, hainiz da. Hainiz da, zukarreiten duzuna. Berrogoitera torbiltzen dira, bakarrik 6 pundu dituzte, falta perdek. Beraz, pundu guziak importanta dira hor gorrientzat bereziki. Kasu luze hau ere, txasaintzen du Gibeleko saria. Eta eskapatzen dako Tomai Berti, nahiz eta baduten antzu pixka bat oino. Biziki lasaia egoten dara ere Toma Iber. Ez da usa ikusten nola, ez dute hainitz eginik, pilota bat hola joan dena zinez magaren azpiko aldeat, ez da usa ikusten. Eta hori, berden alde, berriz pundu hartzen baitute, goita hama bostetan, 5 pundu tipi, 2025 garen urtearen txapelketa joiteko. Gomezko paleta betearekin beraz, gizonen mailan, urko txapelketaren kondu. Geomek errantzion hartu barzuera, utzi du, eta sartu da. Hainitz duten oino, borrokatzen dira oino gorriak. Hainitz baliatua da Gibereko sare hori. Puntu, hainitz eginak izan dira sare horretan. Zeniko hortelik, eta hau atik sartzen da. Goita amasei garena perdentzat, lan notikiko pilotarientzat, goita amasei, eta goita zazpi. Ez dira horretzen hamarkada horren, hamar pundu horien hausterat eta rubiltzerat gehiago gorriak. Entzatzen dira, baina perdek beti behatzi hamar pundu atxikitzen duzte antzuan. Eta horbiltzen nahi dira berroitarik. Azkar, baina ere maiten dugu esoki Tomaitu berteko neat pilotai. Kasu, untsa entzinatzen Tomaitu berteko ono, ze pilota ezkeraz eman duena, itzulik alarziz pilotai. Untsa pausatu du pilota hori. Txasko bai, Jondaseka gura egan baina jango haundia baita, untsa kausatu du eta untsasko pausatu du eskuineko alderat eta zinez gorriak perdeak biziki urrunt ziren. Eta pundu berreino bat, hogeita 8 garena, behar dukete hogeita 10 hurbildu oino sinesteko. Posible dela gorrien aldetik. Zinez niko, gesto pilita horrekin duena Florian Zorbetek.
Istontean ikusiko du abiadura emikian, balio du, untsasko mana zuen. Eta pilota horiek beti gogorrak, Matias, horako eskuineko aldean joiten dirarik muguarekin jausten da, efertu bat hartzen du, eta lehertzen dira, eta zinez behar da palantxa azpian eman, hemen beti... Eta hor zen, eta ere ez du lortu. Da zinez pilota zairak dira horiek. Eta hogoita, hama zazpi. Bernanalde. Eta pastinakiak berotzen ari gorrientzat. Espalima dira oino erreak, untsa berotuak dira hasteko. Txatuena oino, Guillaume, betbederrek zangoetarik ateratu du pilotari. Ikusgarria ere egiten dute perdek. Etzen dugun hori... Guillaume Bedberg behin ez du ereman ahal izan. Eta hogoita hamarretarat hurbiltzen dira, ez dira oino mail hortana. Hogoita bederatzi baita duzte. Orain da. Gamazazpi bai, orain da. Palau pundu egiten mali bat uste segidan gorriek, hola duda aukaren dute perdek. Baina ez tia hortarikari. Ezkerreko paleta, bilan ez tukausitu. Baina eta bat defentsan haino. Beti susen ezkerreko alderat. Untsa, ezkean bezala uste zuen, baina ez du kausitu alizan. Hau itzulian bilanko du Beñateka. Untsa. Toma Hubert tinkatzen hori no Gibelan. Kokatzeko Gibeleko pilotaria albezen Gibel. Ez izanukan pilota ederik. Florian Zorreteko kusi du doaika frango urruntzela pilota hortarik eta ez du deus galdegin ere. Eta piskat amor emaiten dute hor gorriek. Senditzen dute gogorri zaren dela. Goita amarrak ardiestiko dituzte, benan berrogoiak gogorri zaren da. Toma begiratzen dugu harik zinez... Xantza pixka bat ere, beti baduzu, bestean aldera egiten da. Eta azkena dugu, azken pondua dugu. Hogeita behatzi eta hogeita emeretzi, beraz. Are. Jendeak txaluka. Eta beraz, Guillaume Bedbeder joanen da botatzerat bere azken botearen zat, beraz. Eskuinio egiten du, beste guziak ezker egin dugu, kasik? Bai. Segitzen dute untsa bi pilotariek. Eta bereziki, Toma Hubertek. Oina pilota edera aukaren du, eskuineko pareta ekin behar ba, eskin motza, eta... Doia! Untsa bana zuen pausatuz Florian Zorguetek. Baina marraren azpiko aldera joan da. Horrek eran nahi du, partida joan dutela notikeko bi pilotariek. Beraz, aurten go xapel ditugu, Guillaume Bedbeder eta Toma Hubert. Xapela joan dute Euskal Herriko xapelketa hau. Baionako aldean pentsatzen ginoen horra joan entzela. Eta beraz, hor joan da, beraz... Ez da haintikatua izan azkenan partida hori? Ez, berdinketa batzu lehen hamarkada berdintxu izan da, zenta bat bi hiru lau berdinketa egin duzte, azkena hameketan. Eta emeki gero zilo egin dute, hameka berdin, gero hamazazpi hamabi, gero eman dezaun hoita hiru hamasei, hoita sei hoita biga, hoita hamar hoita hiru, eta emeki, beraz, perdeak atxiki dute aintzina eta irabazi dute.
Hala, guk hortan gelitu gira, bi partida polita ikusi ditugu, bi emaitza politekin egeren, bai bigarren mailean, bai lehen mailean. Hala, plazer bat izan da zurekin ikustea partida hau eta komentatzea. Naiz eta pilotari horiek ez dugu sobera eskolarik entzulegi egan kantxan, ez kantxan ez pilotariak ez baitira bateri eskola, beraz horretziko ditugu lau pilotari horiek, beraz xariak banatuko dituzte. Eta gu hor egonen gira aldiuntako, beraz neguko sasoia tipitua bailima da eskoligiko xapelketaren gondu, gu berriz hor izanen gira kanduderekin, benen udan hor izanen gira, hor izanen baita usteilean gure ondoko hitzordua. Beraz, hortan utziko zaituztet musika pixko batekin eta azken punduekin, beraz, eganez, lehen mailaren kondu xapeldun ateratu direla, la notikeko, Guillaume Belbeder eta Thomas Hubert. Mil esker Matias gurekin egonik, bestaldi bat arte. Mil esker beñat, Eta adio pilota zale guziak. Arte, aio.